Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegindut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Like the words of a song, I hear you call. Like a thief in my head, you criminal. You stole my thoughts before I dreamed them, and you killed my queen with just one pawn. This goodbye is no surprise. This goodbye won't make me cry. Can I keep on dancing until I'm dead? Dancing until I'm dead. I'm dancing until I'm dead. Yeah, I'll keep on dancing until I'm dead. I'm dancing till I'm dead. 'Cause when you killed me inside, that's when I came alive. Yeah, the music's gonna bring me back from death. Dancing until I'm dead. I'm dancing till I'm dead. You've created a creature of the night. Now I'm haunting your air, your soul, your eyes. This goodbye is no surprise. This goodbye won't make me cry. Can I keep on dancing until I'm dead? Dancing until I'm dead. I'm dancing until I'm dead. Yeah, I'll keep on dancing until I'm dead.
bakarra eman nizun, dagoeneko 6. atikoaz, ta ez dut ikusten amaiera. Kanpoan indiferentzia, irrifarreta oiu isilduak, ez zaitez arduratu, ez du axola. Egin behar da, ta libre naiz. Azkenian, zalantzen sustraiak usteldu dira. Introspekzio bidai hontan, ikasgai bat. Zu bezalako pertsonetatik ihes egitea. Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira, miliziano eta indar sionisten arteko tiroketa baten ostean, Israelgo armada Gazako zerrenda bombardatu du. Iturri palestinarren esanetan, sionisteko okupatzaileekin kolaboratu ohi duten palestinarrak babestu zituzten. Iraia Kamra, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleak. Sos Bedrosian Israelgo gobernuko bozeramaileak azaldu duenez, sueten indarrean dago, baina beraien tropek defendatzeko eskubidea dute. Today, the IDF announced terrorists fired an anti-tank missile and gunfire towards our troops operating in the area of Rafah to dismantle terrorist infrastructure, all in accordance with the ceasefire agreement. Arlo humanitarioan elikagaiak, erregaia eta sendagaiak zerrendara sartzeko oztopoak salatu dituzte. Israelek oinarrizko produktuak blokatu ditu hala nola haragia, arrautzak, abere biziak eta nekazaritzako materialak. Hego Amerika berriz 20 urte agintean izan den ezkerrari bizkarra manda. Rodrigo Paz hautagai demokristaua hautatu dute presidente bolibartarrek botoen 54%ekin. Jorge Tuto Quiroga presidente hoy eskuindarrari gailenduta. Y sabemos los bolivianos que la ideología no da de comer. Lo que da de comer es el derecho al trabajo, lo que da de comer es instituciones fuertes, lo que da de comer es seguridad. Aldaketaren presidente izango dela hitzeman du Pazek, baita herritar guztientzat eta zentrotik aginduko duela ere. Gurean berriz espetxean sartu dute, Zarautzen emakume bat hiltzea akusatutako gizona, 57 urteko gizonak, aurrekariak dauzka genero indarkerian, Lakuako segurtasun sailak azaldu duenez. Atxilotua Zarautzeko komisaldegitik Azpeitiako epaitegietara eraman dute, bertan deklaratu du eta epaileak espetxera bidali du behin-behinean.
Eta Gipuzkoako Eusko Alderdi Jeltzaleak etxe bizitza bere lehentasuna dela aldarrikatu du. Donostiala Gipuzkoan orain artean gauzatutako kudeaketak jaso duten kritikez kexatu dira ohar batean. Alderdi sozialistaren ekitaldi batean, Ane Oiarbide PSeko Donostiako zinegotziak esandako gaitzetsi dut. El PNV ha demostrado que no tiene capacidad de gestión y que además se limita a dejar pasar el tiempo y dejar que los problemas en materia de vivienda no dejen de crecer. No tienen rumbo y además ahora intentan desviar la atención con estos anuncios grandilocuentes de 4.000 nuevas viviendas. Kirol kontuetan berriz, Realak garbi irabazi dio Eibarri Ipuruan 3-3 emaitzarekin. Bi taldeak parez pare aritu dira lehenbiziko zatian, baina atsedenaren ostean Donostiako taldeak jauzia eman du eta garaipena poltsikoratu du nagusitasunez. Bigarren zati hasi eta berehala Ibarko Belemek baloia eskuarekin jo du area barruan eta Paiak penaltia aderazi du. Edna Imadek hartu du ardura eta ez du barkatu. 0-1 aurretik Reala, 70. minutuan bigarren ere Ednaretzat izan da. De una derrota y un empate allí en Granada, sabíamos que era muy necesario ganar hoy aquí para irnos al parón un poco más tranquila. Eta Tolosako Beotibarren, Javi Zabalak bere lehenbiziko puntu eskuratu du lauterdiko ligaxkan, Peña bigarrenaren aurka jokatu den partidan, azken atxera arte borrokatu berri izan dute, garaipena 22-20 lortu du azkenean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan badan armentzeko jazuerarik? Hainbat kontu ohiko autopilaketak daude Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon, eta horrez gain hainbat ibilgailuren arteko istripua izan da, N1 errepidean, Bilabonan, Irungo norantzan, herri bat itxita dago eta autopilaketak daude beraz kontuz puntu horretan. Horixe bera, eguraldiaren ondik norako guztiak, Ikerri Berruzeak. Asteari ekiteko eguraldi kaskarra nagusituko zaigu. Goizean goizetik hasita zeruan hodei asko izango da eta euri kontu batzuk izango ditugu. Zaparradak goizean gehien bat Kantauriar isurialdean eta bereziki ekialdean botako ditugu. Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean eta iparralden, Antarteka puntualki marduxe marremat izatea baztertu gabe. Gainantzeko lekuetan euri gutxi izango da eta lurraldearen hegoaldean ateri eutxiko dio. Ondoren, eguerdi arratsaldeko ordu desentetan giro nahiko lasaia nagusituko zaigu. Hodei asko izanagatik ere ateruneak luzeak izango dira. Eta leku gehienetan ateri eutxiko dio, naiz eta ez den baztertu behar Pirinio inguruan bereziki ipareki aldean euri pixka bat egitea. Gau partean ordea berriro ere mendebaldetik barna euritara joko du eta giro bustiarekin amaituko da eguna. Haizeak mendebaldetik joko du goizean ipar mendebaldeko ukituarekin, arratsaldean hego mendebaldeko ukituarekin. Temperatura minimoek eta maksimoek behera ingo dute, minimoak 10 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean, eta hego isurialdean 18 eta 23 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamarra dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz Herriberan. Joarraizpurua teknikan urriak 20 da astelena. Informazioaren aria. Israelek bombardaketekin Hamas presionatzen diardu, miliziano eta indarsionisten arteko tiroketa baten ostean, Israelgo armada Gazako zerrenda bombardatu du eta iturri palestinarren esanetan sionistek okupatzaileekin kolaboratu ohi duten palestinarrak babestu zituzten. 36 hildako izan dira azken 24 orduetan, Israelgo armada Gazako zerrenda bombardatu du. Abia puntua Yasser Abu Shababen milizia izan da. Israelekin kolaboratu ohi dute eta Hamasen poliziaren helburu dira. Xos Bedrosian, Israelgo gobernuko bozeramailak azaldu duenez, suetena indarrean dago, baina beraien tropek defendatzeko eskubidea dute. Today, the IDF announced terrorists fired an anti-tank missile and gunfire towards our troops operating in the area of Rafah to dismantle terrorist infrastructure, all in accordance with the ceasefire agreement. Bedrosianek esan du ere Hamasek badakiela falta diren Hamasi baituen gorpuzkiak. Hamasi dagokionez Israelek suetena nahita utzi duela baieztatu du. Sionistei militarren presentzia modu aktibo batean mantentzea egotzi diete. Urriak 10ean suetena indarrean jarri zenetik, 56 hildako eta 132 zauritu izan dira. Barlo humanitarioan elikagaiak, erregaia eta sendagaiak zerrendara sartzeko oztopoak salatu dituzte, Israelek oinarrizko produktuak blokatu ditu, hala nola, haragia, arrautzak, abere biziak eta nekazaritzarako materiala. 29 erregai kamioi eta 3 gas kamioi sartu dira orain artean, hitzartutako eguneko 50 kamioien 107 besterik ez. Begirada bat kalean,
Eta espetxean sartu dute, Zarautzen emakume bat hiltzea akusatutako gizona. 27 urteko pertsona honek, aurrekariak ere badauzka genero indarkerian, Lakuako segurtasun sailak azaldu duenez. Atxilotua Zarautzeko komisaldegitik Azpeitiako epaitegitara eraman dute, bertan deklaratu du eta epaileak espetxera bidali du behin-behinean. Hilketa asteazkenean jazo zen, osasun zerbitzuek 53 urteko emakumearen heriotza berresteko aukera besterik ez zuten izan. Zehaztu dutenez, hilketa bortitza izan zen. Ikerketak zehaztu du akusatuak eta hildako emakumeak harremana zutela, ondorioz genero indarkeria esparruko hilketa delitu egotzi diote. Larun batean jakinarazi zen gizonak genero indarkeria aurrekaria penalak zituela, aurretiaz jasotako salaketengatik. Goizeko 8:07, asteburu honetan arlo politikoan, eztabaida izan da nagusi, pasaden astetik horrela izaten jarraitzen du eta orain, bestelako iritzien artean, jakin dugu, Arnaldo Otegik onartu duela EH Bildu eta EAJaren arteko harremanak okerrera egin duela. Aitor Esteban iritsi denetik, hori bai. Berri egunkariari eskainitako elkarrizketan, EH Bilduko idazkari nagusiak azaldu du bi alderdien arteko harremana aldatu egin dela Andoni Ortuzar joan denetik. Otegik azaldu duenez, azken 6-7 urteetan bokazio eraikitzailea zeukan harremana zuen Andoni Ortuzar eta Joseba Aurrekoetxearekin. Hilero, behin edo bitan biltzen ziren, eta EH Bilduko kideak zehaztu duenez, honek konfiantza sortzeaz gain alderdi bakoitzaren mugak zeintzuk diren jakiteko ere balio zuen. Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko presidente denetik, harreman hori aldatzea erabaki duela jakinarazi du Otegik, eta errespetatzen duen erabakia dela erantsi du. Orain jentzalek ez omen dute inolako borondaterik bokazio eraikitzaile horrekin harremanari eusteko. Bestalde, Aitor Esteban EAJko Euskadi Buru Batzarreko presidenteak deia egunkariari emandako elkarrizketan irmo defendatu du estatus berriak EAJ, EH Bildu eta PSren akordia beharko dituela. Negoziazioari buruz aipatu du koalizio abertzalearen planteamendua mutur batera doala eta ez lituzkela filtro judizialak pasatuko. Horregatik errealistak izatea aholkatu ditek jeltzaleek bezala proposamen orekatuago bat eginez. Akordio puntua beraien proposamenetik Bildurenetik baina egongo dela erantsi du. Eta Gipuzkoako EAJak etxe bizitza bere lehentasuna dela aldarrikatu du. Donostiara Gipuzkoan orain artean gauzatutako kudeaketak jaso duten kritikez kexatu dira ohar batean. Alderdi sozialistaren ekitaldi batean Ane Oiarbide PSko Donostiako zinegotziak esandakoa gaitzetsi dituzte. El PNV ha demostrado que no tiene capacidad de gestión y que además se limita a dejar pasar el tiempo y dejar que los problemas en materia de vivienda no dejen de crecer. No tienen rumbo y además ahora intentan desviar la atención con estos anuncios grandilocuentes de 4.000 nuevas viviendas. Egun etxe bizitza politikak Denis Itxaso sailburuaren arrastoak jarraituz egiten direla aldarrikatu du Oiarbidek. Lo que vemos es a un partido nacionalista vasco que está paralizado, que no tiene ambición y que los últimos acuerdos a los que ha llegado en materia de vivienda lo han hecho a rebufo de las políticas propuestas de Denis Itxaso. Adierazpen hauei erantzuna emanez, jeltzalek diote abiapuntua ezin daitekeela izan arduraiuko egitea. Esan dute ere EAJak lehentasunez eta elkartasunez jokatzen duela. Eta Zebek Bizkaiko patronalarentzat sozietate zergetan eman den jaitsiera, egun enpresek Euskal Autonomia Erkidegoan bizi duten krisiaren isla da. Guillermo Buzes Bizkaiko patronalaren buruak Bozento taldeari eskaini dion elkarrizketan, sozietate zergaren bilketan egon den 14ko jaitsiera, enpresek bizi duten krisiaren irudiko dela baieztatu du. Buzesen esanetan, fiskalitatea enpresen kezka nagusiena da, eta ez du bat egiten Imanol Pradales lehendakariak erabilitako fiskalki erakargarria den lurralde adierazpenekin, asko betu daitekela erantzun dio. Berriz, Euskal Lanbidarteko gutxieneko soldataz galdetuta, Guillermo Buzesek ez du argi, ELA eta LAB sindikatuek eskatu duten asteazkeneko kontziliazio bilerara joango ote den. Negoziatzeko foroa elkarrizketa sozialaren maila dela esan du. Eta nazioartetik ere nabarmenduko dugu 20 urte agindean izan den ezkerrari bizkarra eman da,
Rodrigo Paz hautagai demokristaua hautatu dute presidente Bolibarrek botoen 40%, Jorge Tuto Quiroga presidente hori eskuindarrari gaien duta aldaketaren presidente izango dela ere hitzeman du Pazek, baita herritar guztientzat eta zentrotik ere aginduko duela. Hauteskunde Auzitegi Gorenak jakinarazitako aurretiazko emaitzen arabera, Rodrigo Pazen alderdi demokrata kristaua gailendu da Boliviako hauteskunde presidentzialen bigarren itzulian, botoen 40%. Jorge Tuto Quirogaren Libre Aliantzak berriz 45%rekin gelditu da, hauteskunden egunera arte inkesta guztiek aurretik kokatzen zuten arren. Quirogak berehala onartu du bere porrota gauzak horrela, Paz izango da Boliviako estatu buru berria eta Edman Lara presidente orde. Lara, un solo corazón. Paz, Lara, un solo corazón. Nazioaren aurreen egindako hitzaldian herritarrek eskatutako aldaketa gauzatuko duela ziurtatu du presidente berriak. Y sabemos los bolivianos que la ideología no da de comer. Lo que da de comer es el derecho al trabajo, lo que da de comer es instituciones fuertes, lo que da de comer es seguridad jurídica, el respeto a la propiedad privada, lo que da de comer es tener certidumbre en tu futuro. Eta argi utzi du bere agintaldiko ardatzak izango direla, ordena eta segurtasun ekonomikoa izango direla, herrialdeak posizio kontserbadore gauetara egingo duela aurreratuz. Vamos a dar una línea muy clara. Los diputados y senadores del PDC son diputados y senadores del pueblo de Bolivia. Son diputados y senadores del pueblo de Bolivia. Paz egitzeman duera berean Boliviar guztien alde egingo dutela, izan ere emaitza paregabeak lortu dituen arren ez dago erabat argi zer nolako bide hartuko duen Boliviako gobernu berriak. Alde batetik inbertsio pribatua erreztuko duela dio eta herrialdeak bizi duen krisi ekonomikoari lehentasuna emango diola, batez ere erregaien eskasiari. Baina era berean azkar baizatu du klase pobrenentzako laguntza programak mantenduko dituela eta herri indigenen erakunde eta elkartekin harreman onak eduki nahi dituela. Izan ere Rodrigo Pazen garaipena ulertzeko haren ibilbidea ere ulertu behar da. Urte askoz, harreman onak eduki baitzituen Pazek Evo Moralesen Mas Movimiento al Socialismo alderdiarekin, alderdian sartzetik gertu izateraino. Gauzak horrela, uler daiteke orain Pazen alde egin duten askok Masen bozkatzaile historikoak izan direla. Krisi sakona bizi du 20 urtez agintearen egon den aldaketa eragin zuen Masek, berrautatua izateko aldaketa konstituzional bat arteko, 2019ko Evo Moralesen aurkako estatu kolpearen ostean, Luis Arcedekin ezkerrak boterea berreskuratu zuen arren, barne gatazka piztu zuen Morales eta Arceren sektorearen artean. Herrialdeak zituen arazo ekonomikoak handitzen ziren bitartean. Gaur-gaurkoz Evo Morales Kotxaban batik gertu dagoen landagune batean bizi da bere jarraitzaile zinguratuta. Eta pelikula gisako lapurreta izan da Louvre Museoan, Napoleon eta haren familiaren kolekzioko harribitxetako batzuk lapurtu zituen lapur talde batek egun argiz eta museoa zabalik zegoela. Elisoak onartu denez, ondare balio eta balio historiko ordain ezina duten bitxiak eraman dituzte. Film batean bezala, igande goizeko 9 zirela, lapur talde bat, Louvre Museoko lehenbiziko solairuan dagoen Apollo aretora igo ziren, leiho bat apurtuz eta balio kalkula ezina duten harribitxiak eraman zituzten ostera, motorrez alde egiteko Pariseko zentruan eta egun argiz 4 minututan gertatu zen guztia, museoa jendez betea zegoela, astelehen goizerako oraindik lapurretan parte hartu zuten 4 pertsonen bila dabil polizia. Gobernu frantsesak ez du zehaztu nahi izan zeintzuk diren lapurtutako bitxiak, baina Le Parisien egunkariak adierazi du Napoleonen bitxien bildumako eta Frantziako erregen bildumako 9 pieza direla, lepoko bat, diadema bat eta paparreko bat barne. Rashida Dati, Emmanuel Macronen kultur ministroak museoaren segurtasun azpiegiturak zaharkituak gelditu direla, azaldu du TF bat telebistakate publikoan. Le sujet des musées et la vulnérabilité des musées est un sujet ancien, comme vous le savez. Pendant 40 ans, on ne s'est pas intéressé à la sécurisation de ces grands musées. Datiren arabera egokitzapen lanak salbu, Louvre museoko segurtasun azpiegitura berdintxu mantendu da, 1940ko hamarkadatik segurtasuna zarkitua dagoela bazekien galdera litzateke, zergaitik ez zuen ezer egin hori zuzentzeko berak agintzen duen ministerioak. De sécurité. Pourquoi? Parce qu'il faut adapter ces musées aux nouvelles formes de criminalité. Aujourd'hui, c'est devenu une criminalité organisée. Ce sont des professionnels. D'ailleurs, nous avons vu quelques images.
Datiren aburuz museoak delinkuentzia antolatu mota berri batera egokitu behar da, baina egiari zor, oso ongi planteatua egon arren ez dirudi azpiegitura oso modernaz baliatu direnik lapurrak, karga jasogailu bat erabilita igo ziren lehenbiziko solairura, leiho bat apurtu zuten eta vitrinetara joan ziren. Bertan, segituan alde egiteko. Sikiera, ostutako bitxietako bat berreskuratu dute, ihes egiten ari zirela antza denez, Maria Eugenia Emperadore eta Napoleonen emaztearen koroa erori baizitzaien, eta koroak jasandako kalteak ari dira orain aztertzen adituak. Beste nazioarteko txoko batean, Japonen, zehazki, Ishin oposizioko berrikuntzaren alderdiak akordia iragarri du, alderdi liberal demokratikoarekin, Sanae Takaichi herrialdeko lehen ministro izendatzeko. Ishin alderdiko bozera maile batek aurreratu duenez, astelehen honetako arratsaldean bilduko dira bi alderdiak herrialdeari egonkortasuna eman nahi dion hitzarmena sinatzeko. Ishinen eta alderdi liberal demokratikoaren arteko akordioa amaiera eman dio Japonian, astebete baina gehiago iraun duen ziurgabetasun politikoari, Komeito alderdi budistak 26 urtez bidelagun izan duen alderdi liberal demokratikoaren harremanak apurtu ostean. Shigeru Ishiba alderdi eta gobernuko buruzagitzei uko egin ostean, Sanae eta Takaichik alderdi ofizialistako primarioak irabazi zituen urriaren hasieran eta Japoniako lehen emakumezko gobernuburu izateko bidean da. Kontserbadorea den Takaichi ordea, Japoniako historia politikoko gobernurik ahulenetako baten buru izango da, gutxiengo argiarekin parlamentuko bi ganberetan. Eta Koreako Herri Errepublikaren langileen alderdiaren 80. urteurreneko ospakizunak, bi gauzetarako erabili ditu Kim Jong-unek bere almen militarraren erakustaldia egiteko, baina bereziki boterean irauteko ezinbesteko dituen Errusia eta Txinaren aurrean bazkide fidagarri gisa aurkezteko. Koreako langileen alderdiaren sorreraren 80. urteurrenean Kim Jong-unek goi-mailako bilerak, barne ikuskizunak eta kanpo mezuak kombinatu ditu. Ohiko desfile militarretan bere armadaren indarra erakutsi du. Hwasong 20 misil berriaren aurkezpenarekin, Pekin, Mosku eta Washingtonentzat pentsatutako mugimendua. Keinu horrekin Pyongyang aliatu fidagarri gisa proiektatzen da Beijing eta Moskuren artean, bi herrialde azken hauetan ere desfile militar garrantzitsuak egin baitzituzten berriki. Azken urtetan bi aldeen artean izandako desadostasunen ostean, Lin Qiang Txinako lehen ministroaren bisitak balore sinboliko handia izan du, Pekinek Kim Jong-uni egindako keinu publiko gisa uler daiteke eta penintsula egonkortzea helburu duen saiakera diplomatiko bat. Dmitri Medvedev Errusiako Federazioko Segurtasun Kontseiluko presidente ordea izan da berriz, Errusiako ordezkaritzaren buru. Protokolozko keinu ezarago, Moskuk Pyongyangekiko lotura berretsi eta indartu nahi ditu, isolamenduaren eta mendebaldearekin duen konfrontazioaren kontrapisu. Gogora ekarri behar da, zentzu horretan Ipar Korea bilakatu dela Errusiaren arma saltzaile nagusietako bat eta bere milaka soldadu Ukrainako gerran borrokatzen ari direla. Kirol aria, naiz irratian. Eta aldu zaigu kirol kontuak aipatzeko tenorea, eta besteak beste, nabarmendu beharra du 27 urteko tuterako emakume bat hildela Pantikosako Pico de las Neveras mendian, hain zuzen aldapa malkartxu batetik amildu ostean, asteburuan gertatu da istripua, mendizalea bi zakurrekin batera irtentzen ibilbide bat egitera. Egoi Belategi, egunon? Egunon pegi egunon entzule guztiak, atzo goizeko 10 aldera, SOS Nafarroaren bidez heldu zen abisua Guardia Zibilaren 082 zentralera. Senide batek adierazi zuen emakumeak aurreko egunean irtera egin zuela, baino de Pantikos ingurura, baina ez zela itzuli. Bere ibilgailua Kasapiedra parajean topatu zuten eta horrek errazu zuen bilaketa hasieran. Berehala aktibatu zituzten Pantikosako Grem taldeko kideak, Hueskako Air Unitatea eta 081 bateko mediku bat ere. Hegazkinez, hainbat bilaketa egin ostean, arratsaldeko 3 pasata aurkitu zuten mendizalearen hilotza, leku oso malkartsu batean esan bezala. Bere txakurretako bat ere topatu zuten bere parean hilik eta bigarrena ez zuten momentuz topatu. Eguraldi txarrak asko zaildu zituen erreskate lanak, azkenean hegazkinez eraman zuten gorpuaren hilotza Pantikosako Eli superfiziera eta handik Hueskako Auzitegiko Medikuntza Institutura.
Eta orain bai, kirol emaitzei propio begira, Edna Imaderen gidaritzapean Realak garbi irabazi dio Eibarri Ipuruan 0 eta 3 emaitzarekin derbian. Bi taldeak parez pare aritu ziren lehen zatian, baina atsedenaren ostean Donostiako taldeak jauzi eman zuen eta garaipena poltsikoratu nagusitasunez. Lehen zatian Realak baloiaren kontrola izan du, baina Eibarrek sendo eutsi dio defentsan eta bi taldeak huts eta hutsean joan dira aldageletara. Bigarren zatia haseta berehala, esan bezala Eibarko Belemek baloia eskuarekin jotu eta area barruan epaileak penaltia adierazi du. Edna Imadek hartu du ardura eta ez du barkatu. Huts eta bat aurretik Reala beraz 72. minutuan bigarren ere Ednak sartuko zuen. De una derrota y un empate allí en Granada, sabíamos que era muy necesario ganar hoy aquí para irnos al parón un poco más tranquila. Eta partidako azken minutuan, Claire Labogezek eman dio azken kolpea etxeko taldeari. Garaipen honekin Reala bigarren postuan kokatzen da sailkapenean Bartzelonaren atzetik soilik eta oraingoz Atletikoren aurretik. Eibar berriz, jeitsiera postotik 3 puntura dago eta oraindik ez du etxean Ipuruan garaipenik lortzerik izan. Gainerakoan Martínez Valeron ez da golik izan, baina bai tentsioa eta adrenalina. Atletikek puntu garrantzitsua lortu zuen atzo, Eltsen aurka partidu estu batean. Eder Sarabiaren taldeak gehiago merezi izan zuen akaso, baina Unai Simonek atean egindako lanak eutsi dio Valverderen taldeari. Lehen zatian bi taldeak aurpegira begiratu dut elkarri, Lehoiek presio altuarekin hasi duten neurketa, baina Elsek berehala hartu du aginte makila baloiaren 168ko jabetza edukitzera heldu da pentsa. 23. minutuan lehen aldiz azaldu da Unai Simon atezaina, Rafa Mirren gola saiestu, Atletiken erasoa berriz, ezinean ibili zen, Santzetek aukera argian galdu eta Guruzetak ere etzun erremateekin asmatu, atxeden aldira, markagailua huts eta hutsean joan ziren bi arerioak. Bigarren zatian, Valverde kaldaketak egin zituen, William Sanaiak zelairatu zituen, baina Elsek mehatxatzen jarraitu zuen, 79. minutuan pentsa Simonek partidako geldiketa egin zuela. Azken txilibituarekin, huts eta hutseko berdinketarekin amaitu zuten beraz partida. Eta Galizan Realak sufritu egin bai, baina ahal egin du ere bai, eta azkenean, behintzat, puntu bat etxera ekartzea lortu du, bat gehiagorekin jokatu arren, puntuak ez du balio handerik izan, txuri-urdinak etxera postuetan jarraitzen baitute. Azken emaitza bat eta batekoa izan zen Zeltaren aurka lehen zatian, Zeltak inposatu zuen partida bere alderantz, baloiaren jabetza, erritmoa eta batez ere Pablo Duranen gola heldu zen. Mingezaren pase bikaina probestuz, bat eta utxekoa finkatu zuen gazteak 28. minutuan. Eta atsedenaldiaren atarian, etorri zen partida baldintzatu zuen beste unea, Starfeldek bigarren txartel hori ikusi baitzuen eta ondorioz Zelta 10 jokalarirekin gelditu zen. Galizako zaleak haserre, baina Reala aukera gehiago izango zituen, bigarren zatia eta Oiartzabelek sartu zuen gola, baina jokoz kanpo izan zen. Barrak ohartarazi zuen horren inguruan. 89. minutuan, Realak merezitako saria jaso zuen dena den, Carlos Solerrek buruz sartu baitzuen bat eta batekoa Gonzalo Guedesen erdiraketa aprobetxatuta. Fitxaketa berrien arteko lana beraz. Partida amaierara arte saiatu ziren Realekoak, baina ezin izan zuten garaipenaren gola erdietxi. Azkenean puntua, baino gehiago galdu duela Realak esan dezakegu, garaipena behar zuelako bai edo bai bolada txarrari amaiera emateko eta momentuz esan dezakegu berdintxu gelditzen dela jeitxiera postuetan. Beste aukera bat galdu du berriz, bigarren mailan Eibarrek bere bolada txarra propioari amaiera emateko. Las Palmasen aurka lehen zatian nagusi izan ziren armaginak, baina barkatu egin zuten eta ondorioak latzak ondorioz. 42. minutura arte guztia kontrolpean zirudien, Guruzetak arriskua sortu eta Korpas eta Arbila ere saiatu baitziren Las Palmasen atetiken gertu, barkatu atxeden aldiaren aurretik, Las Palmas lehen aldiz serio heldu zen armaginen areara eta gol ederra sartu ere, Ale Garziek sartu zuen. Bigarren zatian, Las Palmasek lasaitasunez jokatu zuen, baina Ibar galduta ibili ere. Ludovicek bigarren gola egin zuen 75. minutuan eta Ibarrek ez zuen ordutik aurrera erreakzionatzeko modurik izan. Dena den 83. minutuan, Javi Martonek zelaira atera eta gutxira
Bi eta batekoa bai lortu zuten, itxaropena piztu nolabait, baina jokoan ez ziren hobekuntza handirik eman. Las Palmasek 3. sartu zuen gainera handik gutxira eta Eibarren aukera guztiak orduan bai, bertan bera gelditu ziren. Gauzak horrela, Eibarrek 4 jardunaldi daramatza garaipenik gabe eta jaitsiera postuak gero eta gertuago ditu Beñat San Joseren taldeak 2 puntura besterik ez. Kirolaz aldatuko dugu, Saskibaloirenak ere aipatu behar ditugulako, eta Baskoniak esan behar beste urrats bat egin duela eta Euroligako porrotak atzean utzita, ACB Ligako bigarren garaipena jarraian erdietsi du 80 eta 83 irabazi dio kasunetan Granadako Kobirani. Gasteizko taldea bajas josita heldu zen Andaluziara, Forres, Howard, Samanitz edota Kuruz gabe, baina Paolo Galbiatiren mutilek lan bikaina egin zuten. Lehen laurdenean batez ere 3 jaurziketetan asmatu zuten eta 9 puntuko aldea lortu ere, 21 eta 30 jartzeraino. Bigarren laurdenean Granada berpiztu egin zen eta atsedenaldira markagailua estututa heldu zen 39 eta 45. Bigarren zatian etxeko taldeak defentsa alternatiboekin Baskonia desorekatu zuen eta markagailua irauli ere 55 eta 52. Baina Baskoniak erantzun zuen eta azken laurdenean lasaitasunerako modua topatu zuten. Amidu Diallo gakoa izan zen azken txanpa horretan eta taldeak irmotasunez eutsi zion presioari 80 eta 83ko markagailua finkatzeko. Eta amaitu frontoietan amaituko dugu entzuleok Tolosako Beotibarren Javi Zabalak lehen puntu eskuratu baitu 4 ligaskan. Peña bigarrenen aurka jokatutako partidan azken atxera arte borrokatu behar izan dute biek, garaipena 22 eta 20an lortu baitu Errioxarrak. Partida gogorra izan zen beraz, hasieratik atzetik ibili zen Zabala, baina erritmo bizia ezarri eta bere jokoarekin markagailua irauli zuen. Atxeden aldira, 6 tantoko aldearekin iritsi bazen ere, Peña bigarrenak esperientzia baliatu eta partida berdintzea lortu zuen, 16 tantoak gero eta gogorragoak izan dira. Peña bigarrenak 18 eta 17 aurretik jartzea lortu bai, baina hortik aurrera Zabalak eman ditu urratsak 22 eta 18ra ies egin arte. Azkenean 22 eta 21eko azken tantoan Peña bigarrenak berriro ere sekulako defentsa egin du, baina Zabalak asmatu egin zuen erremate erabakigarrietan. Garaipen horrekin A multzoa guztiz irekita gelditzen zaigu, Peña bigarrenak oraindik baditu aukerak final erdietarako, Zabalak altuna 3. aurka galduzkero. Y aunque hoy haya conseguido el punto, quiero estar en semifinales y hasta entonces no hay nada que celebrar. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko gai. Gero arte. Buruz, bihozez, oinez esaraz bizi nahi dugu. Buruz, bihozez, oinez da ibili munduz mundu. Buruz, bihozez, oinez euskaraz bizi nahi dugu. Buruz, bihozez, oinez. Galdetuko baliguten orden padezigan da. Lehenbiziko emakume euskaltzaina izan da. Minutu bat besterik ez goizeko 8:30 izan daitezen eta esango dugu buruz bihotzez eta oinez, hauxe izan dela eta Arrabiako kaletan entzun den doinua Paz de Ziganda ikastolak antolatutako Nafarroa oinez jaian euskara eta elkarlana ospatzeko egun borobila izan da. Paz Zigandak 3. hartu du ardura eta aurtengo lelo argia izan da. Buruz bihotzez oinez. Goizeko lehen ordutik jendetza bildu da Tarrabian eta giro zinobea sortu da 3 gune nagusitan banatutako ibilbidean. Aurten lehen aldiz ibilbide zirkularra probatu dute eta asko eskertu dute horrek emandako argitasuna. Ekitaldi ofiziala txalaparta eta txaranga doinuekin hasi da eta bakearen aldeko aldarri izan da mezu nagusietako bat. Bake mina abestiak eta Palestinarako elkartasun oihuak tartean euskaraz bizitzeko nahia lortu da mundu hobe baten ametsarekin. Maider Nuinek ikastolako lehendakariak eta Mikel Oteiza Tarrabiako alkateak azpimarratu dute, jaia ez dela egun bateko ospakizun hutsa baizik eta auzolanaren fruitua. Izan ere 700 voluntario baina gehiago hartu dute parte jaialdia posible egiteko. Ekitaldiaren amaieran lekukoa pasada San Fermin eta Erentzun ikastolek hartuko dute urrengo oinez antolatzeko ardura. Santur txinda torren artista bat naiz ni. Santur txinda torren artista bat naiz. Eta goizeko 8:30 direla, gozategiren laguntzaz jarraituko dugu ondorengo minutuetan, gaurko honetan, Carlos Iturgaitzen urteak ere badirelako, 60 urte betetzen ditu gaurko honetan.
Jaurlaritxan behin botatu zin, queriendo konturatu eta trampetan harrapatu. Nire kolegi, Jaimito data, nire partido, porru patata. Jaurlaritxan behin botatu zin, queriendo konturatu eta trampetan harrapatu. Akordioian jotzen do, do menor eta do mayor, odejarekin lentxungo, Ozategi kale jiran, da Sevillan giraldilla, Ipurdiko pelotilla, zapatari zapatilla, Guardia Zibila, aeroportuan, zezenak eta hegazkinak zezen plazan. Esperantzarekin baina ez balantzarekin, aina eta Mariano Rajoy, aeroportuan, zezenak eta hegazkinak zezen plazan. Esperantzarekin baina ez balantzarekin, aina eta Mariano Rajoy. Akordioian jotzen do, do menor eta do mayor, orejarekin entxungo, Ozategi kale jiran, da Sevillan giraldia, Ipurdiko pelotilla, zapatari zapatilla, Guardia Zibila. Nire kolegi, Jaimito data, nire partido, porru patata. Jaurlaritxan behin botatu zin, queriendo konturatu eta trampetan harrapatu. Aeroportuan, zezenak eta hegazkinak zezen plazan. Esperantzarekin baina ez balantzarekin, aina eta Mariano Rajoy. Akordioian jotzen do, do menor eta do mayor, orejarekin entxungo, Ozategi kale jiran, da Sevillan giraldia, Ipurdiko pelotilla, zapatari zapatilla, Guardia Zibila. Guardia Zibila. Auto Euskal Herria, sudur gorria. Aurrera, aurrera beti. Santurtzi tirando. Akordioia, jotzen dut, oso ongi, baina oso ongi. Porru patata, gotxo gotxua. Euskotrenek jakinarazten du. Tomateak, piperrak, indabak eta Euskotren. Zatoz Gernikako azken astelenaz gozatzera, tren zerbitzuk bereziekin eta ahaztu autoa. Kontsultatu ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza.
Euskal Herria Palestina bufanda. Eskuratu naizekin Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda. Eskatu naiz dendan. denda.naiz.eus. Eta etxean jasoko duzu partidaren eguna baino lehen. denda.naiz.eus. Eskatu orain. Euskal Herria Palestina. Usurbil bizi. Gozatu zumetaren muralaz, artelanez betetako kalez, murgildu gerraren memoria ibilbidean eta Usurbilgo sagardoaren kulturan. Ezagutu Elizako organo eta arloju paregabeak, kontsultatu bisita gidatuak. 650 usurbilbizi.eus. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, dani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsiko eta zure zaporean, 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 zaporean. Korapilatzen jarraitzen badu, ez du jakingo non eskatu, korapilatzen jarraitzen badu. Nola asmatu. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, dani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsiko eta zure zaporean, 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 zure zaporean, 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 zure Informazioaren aria. Beno, heldu zaigu analisi mailaren tenorea naiz irratira, goizeko 9:00 gutxi dira, eta gaurkoan, astelehen goiz honetan gurekin daude, Garbine Biurrun magistratua eta Ekine Atorra Sagasti kazetari eta filosofoa. Egunon? Egunon. Egunon denoi. Zer moduz? Ondo, ongi.
Astelena, baina ondo, animatuta. Asteari martxa pixkat emateko. Goiz hauek motibanteak dira, hasi que ondo. Ba, ea zuen espiritu hori elkar banatzen duzuen, ze astelen latza izaten ari da, niretzat behintzat, baina lehen esan dugu Iraia, lehen aipatu dugu, bera, egoaizeare izan daitekela akaso. Horri bota diogu errua, ezakit gero hori den. Baina, bueno. Nola izaten da, arratxeko horri, goiz erdipurdi. Bai, ja. Alturan gorri gauean euri, Garbine baina, bertxio berria. Bale, pixkat alaitu garela, zorionez. Esango dugu, gaurkoan analisi maila hasteko. Ez garela xetasun askotan sartuko, guztiok badakigu zer gertatu zen urriak 12an, hispanitatearen egunak zalaparta politikoa piztu duelako Euskal Herrian. Falange espainolaren Gasteizko kontzentrazioaren osteko istiluek ari luzea ekarri dute euskal politika gintzan, ez baian gelditu dira alderdiek indarkeria nola ikusten duten ala polizia eredua. Esan dako, ez gara xetasun askotan sartuko, denok badakigu istiluak izan zirela, Falange joan zela, eta orain, hemengo alderdi politikoen arteko eztabaida piztu da, iraupen luzeko eztabaida izan da, elkarrizketak, tertulietako eztabaidak, eta saiatuko gara gutxinaka eztabaida honen elementu ezberdinak jorratzen, eta pixka da saiatuta perspektiba hartuta, eta pixkat argitasun pixkat ikusteko. Astea igarota, giro politikoa zapuztu dagoela baieztatu dezakegu, eta ez dakit, lehenago itxi beharko litzateke hau, edota hemen, eztabaidaren muinan dagoena da gaizki lotuak dauden elementuak berrireki direla ez dakit ezikusiak, garai bateko aserreak, ez dakit, banatu beharko litzateke akaso hor Falangeren jarduna eta azkenan Falange etorri da, Falange joan da istiluak izan ziren, baina ez dakit, gero balio izan du horri buruz ere, Euskal Herriak bizi izan duen, indarkeria garaia hitz egiteko ere, baina zentzu garaiki dago batetan ere, ez dakit, ondo azaldu nahi zen edo, baina ekine, hasiko gara zurekin. Bai, negazionisten garaian bizi gera, ezta? Badirudi. Edo behintzate politikokietekin ateratzeko aukera daukanak, negazionismorako aukera hori baliatzen du, izan daiteke haurdunaldi etetearen aurrean, izan daiteke kasu honetan fascismoaren aurrean, ezta? Eta kezkagarrian nire aldetik behintzat, egia da hemen ertzez berdinak daudela, legea ze puntutaraino bete edo bermatu den, adierazpen askatasunak ze muga dauzkan giza eskubideen urraketaren goraipatzea dakarren adierazpen bat baldin bada, eta horren aurrean emandako erantzunari zenolako trataera eman zaion, ezta? Bai polizialki, segurtasun ikuspegi batetik, eta baita mediatikoki ere. Kasu honetan, instituzio publikoak badirudi bete-betean buru belarri sartu direlako, eta ez naiz gehiago luzatuko, baina oso deigarria egin zait, Gasteizen bertan, nolatan auspotu duten baita kaleko adierazpen artistikoetarako egokitutako espazio batean agertutako zenbait margoketaren arira, ezta? Teleberria zabaltzen ikusi dut egunotan, mundua badirudi ez dakit, akaberaren mugara heltzen ari dela, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan berriz albiste nagusia zen gora eta jartzen zuen margoketa txiki bat, mural erraldoi batean, ezta? Eta zenola lotzen ari den nolabait jarrera antifasista baten kriminalizazioari lotutako mezu sorta. Kasualitatez, kointziditzen du, ondo kointzidituta gainera, justuki, Gernikako estatutuaren arira instituzioin bat gobernatzen badirudi modu infinituan dauden alderdingandik datorrela, ezta? Eusko Alderdi Jeltzaletik, eta alderdi sozialistatik, eta deigarria egin zait, baita sare sozialetan ere, eta orain bai bukatuko dudala, baita ez dakit, Aitor Esteban bera ere ze mezu ari zen igortzen, ez dakit, nik kezkatuta nago bi arrazoiregatik. Estrategia politiko honek emaitza honak emango badizkie gizartearen kalterako izango delako batetik, eta bestetik, benetan baten bat honekin tematuta baldin badabil, naiz eta gizartearen kalterako izan eta gainera emaitzak kaskartzeko izan,
ba ez dakit, orduan ondo pentsatu gabeko kontu bat dela, ezta? Bi aldeak ikusten dizkiot, edo burugabekeria, ala ondoegi pentsatutako trikimailu politikoa inorentzako ona ez dena. Garbine? Bueno, nik uste dut, Gasteizen gertatutako, aurreko iganden urriak 12an Gasteizen gertatutakoa, bueno, larria dela. Bereziki larria, mugimendu antifascista batek, edo herritar antifascista batzuk, edo asko, berdin zait, alderdi politiko fascista bati, erantzun violentoa kakotxo tartean, baina bai, violentoa eman ziotelako. Eta horren aurrean, edo horri, alderdi politiko batzuk emandako erantzuna nik uste dut azpimarratzekoa dela. Ez da argi dago, EAJaren erantzuna zein izan da, batez ere segurtasun sailburuaren hitzetan, Bingen Zupiriaren hitzetan, argi utzi du fasismoaren aurka dagoela, fasismoak nazka ematen diola, baina horrelako erantzunak baita ere nazka ematen diotela edo horien aurka dagoela. Eta EH Bilduren aldetik, nik entzun dudanez, behintzat, hasiera batean Gasteizen bertan, Gasteizko EH Bilduk edo, mugimendu antifasista horren erantzunaren aurka azaldu bazan ere, gero, baina bardura asko egin dio, erantzun horri, eta ez du erabat kontra egin nire iritziz. Nik uste dut hori ere, hankasartze politikoa dela EH Bilduren aldetik, niretzat. Batetik, eta galdera bati erantzun beharko geniokelako, egin beharko litzaiokelako, eta da, ea posible zen aldez aurretik falange alderdi politikoak egindako iragarritako ekitaldi hori debekatzea, ea posible altzan, eta nik uste dut hor dagoela baita ere gakoa, zen eta EH Bilduren aldetik eskatzen ari zaizkio Eusko Jaurlaritzari azalpenak horri buruz, zergatik etzan hori debekatu, zergatik etzan hori ez dakiz zer, eta nik uste dut hor dagoela gako bat. Nik uste falange espainola da momentu honetan, ez da esango hori ondo dagoen ala ez, baina alderdi politiko legal bat, eta beraz, printzipioz, baldin eta ekitaldi horretan defendatuko zituen leloak edo konstituzioaren aurkakoak ezpaziren, printzipioz ez zegoen arrazoirik ekitaldi hori debekatzeko. Provokazio bat zala, zalantzarik gabe, urriak 12 batean, falange espainola de las Jons alderdi politikoak ekitaldi politiko bat antolatzea Gasteizen, zalantzarik gabe, provokazio bat da. Baina nik uste dut alderdi politikoen muinean eta izaeran dago hain zuzen ere nolabait esateko, baita ere komatxo guztikin provokatzea. Ez da, provokatzea, herritarrengan sortzea, berdintzain jakin mina, aserrea, atxikimendua denetik, ez da. Eta hala ere nik uste dut provokazioa, olako provokazioatzat hartzen bazan, nik uste dut jarrera inteligenteana da ez erantzutea provokazio horri erantzuntzan moduan. Zergatik, azkenean, eztabaidan jartzen dalako ez falangeren ekitaldian, ez falangeren mezuan, ez falangeren izaeran edo existentzia bera, baizik eta normalean, orokorrean horrela gertatzen da beti, gaur eztabaida publikoan dagoen arazoa edo dagoen gaia da, hain zuzen ere, mugimendu antifasistak emandako erantzuna. Aipatu ditu kinek eta bat nator, baino denontzat, ez da, adierazpen askatasuna, nik aipatuko baita ere beste oinarrizko eskubidea, manifestatzeko askatasuna, partaidetza politikoa ere bai, eta gertatzen dena da, hemen esan nahi dut Euskadiko Erkidego Autonomoan edo zabalagoak izaten Hego Euskal Herrian gertatzen dena da antifasismoa
ez dala izan beti, ez dut esango orain, ez dala beti izan horren antifaxista, eta hemen alde horretatik ene bai sufrimendu asko egonda, etorri zaigu, eta nik uste dut jendeak oraindik ez dugula, ezin dugula, erabat ahaztu. Eta horrelako jarrera violentoak, nahiz eta violentzia izan gauzen aurka, ez pertsonen aurka, oraindik nik uste dut ez dagoela benetan jasaterik. Helduko gera, ere bai indarkeriari buruz hitz egitera, baina horre Garbinezuk falangeri buruz hitz egiten zen biltzan, eta noski orain eztabaida piztu da, bakoitzak ze ardura dauzkan, eta indarkeriaren erabilera, eta elementu guzti hauek, baina noski hemen akaso agerian gelditzen dena eta hainbeste ez dena aipatu ere bada ere, nola da posible falange bera existitza, nola da posible legezkotasun osoa izatea alderdi honek. Gainera, egon diren eztabaidetan aipatzen zen kontraargudioetako bat edo hasteko argumentarietako elementuetako bat bazen hautetxiak aipatzen zutenean. Beno, nik uste hemen mahai honetan gauden guztiak bat egiten dugula falangerekiko aurkakotasunean, ekintzak nun daude. Nik uste dute indarkeria edo violentzia zizketan ari garela, uste dut falangeak bere mezuetan violentzia karga handiko mezuak darabiltzala eta gizartearen oso zati mugatu baten eskubideak errespetatzearen aldeko mezuak dauzkala, ezta? Esan nahi dut oso... Eta deigarria egiten zaitze, ez naiz ni aditua, baina uste dut Alemanian esate baterako, halako legeak betetzeko oso tematuta ibiltzen direla. Harrituko ninduke nazien elkartaratze bat egitea Hitlerren urtemuga ospatzeko erdigunean, eta plaza esan dezagun instituzioetako egoitzak dauden plazetan baimena ematea halako zerbait egiteko. Uste dut halako kontuekin oso zorrotzak direla. Deigarria da Palestinarekin ze jarrera duten, baina holokaustoarekin lotuta, orain holokausto aurreko kolonialismo garaietako kontu batzuk ere hasi omen dira pixkanaka, baina holokaustoa ikutu ezina da, ezta? Aldiz hemen, 36an gertatu zena, ez dela ikutu ezina, baizik eta oraindik ere argitzeke dagoela. Alegia, ez dauzkagu Auschwitz bezalako tokiak, bertara joan, eta gertatu zena argiki ikusteko, azaltzeko, eta bar. Alegia, oraindik ere, memoria historikoaren legeak indarrean jartzen ari diren garaiak bizi ditugu, ezta? Beraz, garai hori aintzat hartuta, oraindik ere gorpuak berreskuratzeke dauden garaiak direla aintzat hartuta. Ez dakit, estatuko biktima hainbat oraindik ere aitortzeke garaian gaudela aintzat hartuta, normala iruditzen zait halako erreakzioak egotea. Gustatuko zaigu gehiago, gutxiago, eta oso deigarria egiten zait gainera reakzio horretan parte hartu duten gazteei eman zaien trataera. Batean, erru guztia eurek izan dutelako, badirudi, ez? Behartzela, deabru bat bilatu, totalitario hitza baliatuz, violento hitza baliatuz, eta hori errepikatzen joan da, bai, ez? Pentsatzen duzu, eske violentzia erabiltzea ez da gauza zuzena. Konforme horrela botatzen badidazu, ez dizut hori eztabaidatuko. Orain, non geratzen da eskubideen defentsa? Nork du horren ardura? Nork baimentzen du provokazio gauzaraztea? Zergatik? Eta gaineratuko diogu, zergatik izan zuen ertzaintza jarrera hori. Dispositiboa etzela nahikoa. Baina nahikoa izan gabe ere, nahikoa tarte izan zuten justuki batzuen aurka oldartzeko. Eta irudiak ikusi eta aztertzen baldin badituzue, honekin Netflixeko serie dokumental bat egin genezake, sailka, minutuak eta orduak nola joan ziren aztertzeko eta iruditzen zait horrelako kontuak benetan interesgarriak direla. Beraz, hemen kulpa zati handi bat badago, eta uste dut zentzu horretan lehen Garbiñek aipatzen zuen, ezta? EH Bilduk jarrera aldaketa izan duela. Ez dakit jarrera aldaketa izan den, baina Gasteizeko udalean esate baterako bai Podemosek eta bai EH Bilduk ez zuten parte hartu, gainerako alderdiek sustatu nahi zuten horretan ere, ez? Orduan, hemen ikusten da, badago halako marra bat, eta zenbaitzuk marra hori baliatzen dute, batzutan alde batean egoteko
eta bestean, ez? Eta hori eskuinak oso ondo egiten duen zerbait da. Hor deigarri egiten zaiana da alderdi sozialista ze puntutan kokatzen den bereziki Hego Euskal Herrian edo Araba Bizkaia eta Gipuzkoan hobeto esan da, ez? Beraz, ikusi ditut irudiak, orain ordu gutxi, matraila ezurra hausita daukan gazte horrena, eta Twitterren argazki bat igotzen zuen, nola burua estalitako ertzain kuadrilla bat gerturatu zaion, ikertua izaten ari dela jakinarazteko, ez? Halako gauzak normalki notifikazio bat, eta hori Garbiñek ere ondo daki, eskutan ekarri behar dizute, hori badakigu, poliziak ikartzen du, hori ez dakit zergatik oso ondo zergatik den, baina poliziak ekarri behar dizu eskutan. Uste dut langile publiko asko ondaitezkela horretarako, baina tira. Baina kasu honetan ikusten da uniformatuta eta gainera kali istiluetarako prestatutako, uniformatutako eta buru astalitako kuadrilla bat gerturatzen zaiola, familiaren gandi bereizi, eta notifikatu hori. Zer gertatzen ari da hemen? Baten batek, ez dakit, petxua arnasez bete behar du eta ez dakit zerbait markatu? Ni oso kezkatuta nago gertatzen ari den kontu guztiarekin, besteak beste, ertzainak batetik kexu direlako disposizioa etzelako nahikoa, baina era berean baten batek baimendu zuen eta baimendu zuen gainera Gasteiz erdigunean. Donostian gogoratzen dut, orain urte batzuk ere izan zela antzerako gertakari bat, baina Garberara bidali zituzten. Garberako aparkalekura. Hirigunetik erabat kanpo, eta iritsi bezala handik joanarazi izan zirenak. Erantzuna egon zen, bai, herritar ugarik protesta egin zuten, eta baina oso aparteko toki batean, ez? Zeinek erabaki du Gasteiz erdigunean baimentzea urriak 12 batean hau, eta nork kudeatu du dispositibo hau, ezta? Baten batek asmo konkretu batekin egin du, hala baldin bada, uste dut Jaurlaritzaren baitan saltsa interesgarria daukatela, eta saltsa hori kontrolpean hartu edota ondorioen aurrean halako adierazpenak egitea, nik uste dut ez dela inondik inora instituzio publiko batek denon instituzio publikoa denak halako ez dakit hitzak baliatzea eta ez dakit halako polemika oso ez dakit interesatua baliatzea. Garbiñe? Bueno, ari mutur asko daude hemen, ez da, tira egiteko, edo gai asko, desberdinak niretzat. Alde batetikan ertzaintzaren jarrera edo ertzaintzaren jarduera egun horretan. Nik dispositibo polizial eta zeia esan ez dakit gauza hondik, ezer ez esateagatik, baino egia da, begibistakoa dela, etzala behar bada ondo neurtu, Falange alderdiaren ekitaldi horren inguruan zegoen arriskua. Ekinek garbi utzi du eta bat nator horrekin, seguruenik etzala gauzarik seguruena Gasteizen erdian ekitaldi hori egiteko baimena ematea, batetik. Bestetik, dispositiboari buruz. Bueno, Zupiria sailburuak berak aitortu du dispositiboa etzala nahikoa, nik uste dut etzala ondo neurtu, baina adi nik uste dut kontuan hartu behar dugula, mugimendu antifasistari erantzun ziola, mugimendu antifasistari ertzaintzak erantzun ziola, hain zuzen ere mugimendu horrek kontra egin ziolako alderdi legal batek egindako ekitaldi bati. Eta legaltasun horri buruz. Garbiñe, baina galdera bat horre, jakin minez, zuk ez duzu ikusten kasu honetan adibidez Falange alderdi legeztatua da, konforme. Baina bere aldarrikapenak eta bere keinuak frankismoari gorazarre egiteko baliatzen badituzte eta egin bazuten, zein da hor erabaki alegia, zer da lehena geldiarazi beharko litzakeena? Ni pixka bat horrekin nago tematuta eta kezka puntu nagusia horrekin daukat, baita aurrera begira ere, esan nahi dut, legeztatua bai, baina ze mezurekin zetozen, ez da? Ezakit, hor nik badaukat zalantza, ez dakit nola ikuste duzunzuk. Bai, egia esan ez dakit ze mezurekin zetozen, ez dakit zer aldarrikatzen zuten egun horretan zehazki, ni sartu naiz gaur, jakin minez, Falange Espainolai de las Jons izena hori du, eta oso izen gogorra da gainean, niretzat, bueno, esan, atzean daukan historiarekin, ez da, kontuan hartzen badugu, eta ni sartu naiz bere web horrian, eta egia esan, bueno, oso mezu ilunak esan nahi dut ez garbiak dauzka,
eta baina adibidez oso bitxia da dendan, daukate denda atal bat, eta dendan adibidez jartzeu banderas, bueno, gaztelaniaz, banderas, eta argazkian azaltzen dira bi, eta biak konstituzionalak. Hori sakatu eta orduan hasten dira beste bandera batzuk arrano eta guzti, ezta? Esan nahi dut, itxuraz gauza bat da, azpitik beste gauza bat da, baina, eta egia esan ez dakit Gasteizen ze lelokin etorri zien, edo ze temak Argazki eta bideoak ikusita ikusten da besoa nola altxatzen duten, zuzen horregatik diote. Baina begira, nik uste dut, nik alderdi politikoen legea da 2002koa. 2002an hemen oso egoera larrian geunden, bakarrik momentu honetan aipatuko dut, eta bakarrik hori interesatzen zaidalako lege horri buruz hitz egiteko zertxo bait, ezta? Eta hiltzen ari zan, asko gainea momentu horretan, eta aprobatu zan alderdi politikoen legea. Lege horren arabera ezker abertzalea, delako ezker abertzalea, ez dakit orduan zehazki ze izen zeukan, batasuna, ez naiz gogoratzen, debekatu egite zan, ezta? Eta baztertu egite zan, eta baztertu zan politikoki, eta debekatu egin zan. Nik guztiz kontra egin nuen, eta behar bada bazeuden arrazoiak debekatzeko zergatik, eta hiltzen ari zalako, lotura politiko bat bazegoelako ezker abertzale horren artean eta etaren artean, ezker abertzale horrek etzuelako garbi kontra egiten indarkeriaren aurka kontra egiten, eta bar. Bueno, ez da berriz ere errepikatuko zer gertatzen ari zan une hartan, baina nik beti defendatu izan duen, behatasunak edo, bere garaiko izenarekin, egon bartzula, legala izan bartzuela, beren ideiak plazaratzeko, maigaineratzeko eskubide oso auki bartzuela, eta eztabaida politikoa, guztiz politikoa behartzuela izan, eta herriak hauteskundetan alderdi politiko bakoitza jarriko zula bere tokian. Eta beti defendatu duen bere legalitatea, eta baita ere noski ezker abertzale horren ordezkariek parte hartzea erakundeetan. Orduan nik hori defendatzen nuen, eta momentu honetan defendatzen dut gauza bera falangerekiko. Eta ez zait gustatzen bat ere. Eta nik negatik behar bada debekatuko nuke. Baina nik uste dut demokraziak benetan eta partaidetza politikoak hori eskatzen duela. Beste gauza bat da mugatzea edo esatea falangeri hainbat gauza, hain zuzen ere memoria historikoaren legearen aurka dijoalako ezin duela esan. Baina ezker abertzalearen kasuan, orain 20 urte, 23 urte, gauza bera gertatzen zen. Orduan etzegoen noski, beste lege berezirik, baino bazegoen kode penala, bazegoen konstituzioa, eta argi dago, etaren jarrera, eta ezker abertzalearen jarrera politikoa, etzala demokratikoa alde horretatikan. Eta esaten dut, eta berriz esango dut, nik alde nengoen mantentzeko legaltasuna, ezker abertzalearena. Eta ni sortu adibidez, bere estatutu berriak azaldu zituenean, Bilbon, Euskalduna Jauregian, 2011ko uste dute otsailean buruzari naiz, ni han nengoen, hain zuzen ere horregia benetako tokia emate ziolako ezker abertzaleari politikan. Eta horregatikan esan nahi dut, ez dala falange kasua bakarrik, baizik eta orokorrean ikusi behar da, zer dan partaidetza politikoa eta noraino iritsi behar dan. Eta egia da, Alemanian etzala hau jasango, etzala hau onartuko, baina Alemanian etzan onartu ez da ere, ez Bader-Meinhof, ez olako indar politikoak ere. Beraz, adi eta argi, egoerak askoz ere borobilagoak dira, eta ez dezagun bakarri fokoa jarri alde batean. Pixkat, Garbine, ari horretatikan jarraiki eta hor fokoa esaten zenula, hor, niri arretan dia deitzen diena da, eztabaida honetan ere nola erabiltzen den indarkeriaren argudio, kontraargudio gisa, gogora ekarriz etaren jardun armatua, baina hor fokua
denbora tarte labur batean jartzen da, frankismoaren amaieratik gaur arteko tartean. Eta niri beldurra handia edo kezka eragiten didana da, nola, azkenan, eztabaida horretan murgilduta, nola, nola batzuek, esaterako EAJak edo alderdi sozialistak beraiek erabiltzen dute, beraien burua aurkezten dute garbi-garbi gisa, baina 1934 urteko urriko iraultzaren baitan alderdi sozialista hor bat zegoen. Eusko Alderdi Jeltzaleak ere, beraien borrokaldiak ere izaten zituen Bilboko kaleetan zehar izan karlistekin edo izan sozialistekin 19. mende hasieran. Eta ez dakit, pixkat, beldurra ematen diana da, horre ea nola erabiltzen den indarkeria terminoa batak besteari errua botatzeko jakinda ere. Indarkeria gora, indarkeria bera hitz egiten denean, horrek ere bere birbiktimizazioa eragiten duela, eta ez dakit, hemen indarkeriarena, ez dakit, historikoki, gaur egun testuinguruan garaiki da, 2025 urtean giroa guztiz bestelakoa da, baina politikari lotua joan den kontu batera izan da indarkeria biziosoan. Ez dakit nola ikusten duzuen, proposatu dizuedan saltxau, Garbine. Bai, barkatu alde batetik, nik eta ekarri dut eta aipatu dut hain zuzen ere alderatzeko edo eta ikusteko beste ikuspen puntu batetik zer dan alderdien nabait legea edo alderdi baten legalizazioa eta bar, ezta? Eta buruan, oraindikan nik buruan dudalako, zalantzarik gabe, nahiko berria dalako oraindik eta hor dagoelako. Eta netzako alderagarriak direlako egoerak. Bestetik, bai, alderdik edo edozein mugimendu sozial, giza mugimendu guztiek dauzkate beren kontra esanak, ezta? Eta areago, haindik, nolabait esateko alderdi historikoak, urte mordo bat, zera jarduera politikoan daramatzatenak, ezta? Haiek oraindikan kontraesan gehiago eta jarrera desberdin gehiago mantendu dituzte historiaren zehar. Nik uste dut alere biolentziaren indarkeriaren kontua handiz manejatu egin behar dela, ezta? Eta egia da ez dela berdina gaur egun adibidez daukagun jarrera edo orain 100 urte edo 50 urte, eta nik uste dut mugimendu pasifistak edo bake mugimenduek asko eragina handia izan dutela munduan, eta seguruenik iraganean hainbat jarrera, ez dakit violentoak, edo behintzat indarkeriaz baliatu diren mugimenduak, gaur egun behar bada, hori matizatuko lukete, baina baita ere egia da, iraganean hainbat unetan, hainbat garaitan, etzala posible hainbat injustiziaren aurka egitea indarkeria erabili gabe. Nik ez dute defendatuko jarrera, aingeru jarrera edo serafiko bat, ezta? Nik badakit historian zehar mugimendu sozialak erabili behar izan dutela indarkeria errebelatzeko, botere injustuaren aurka rebelatzeko argi daukat hori beharrezkoa izan dela, eta etzeola beste tresnarik, ez da gauzak aurrera egiteko eta injustiziaren aurka egiteko, baina nik uste dut hau ez dela une hori, eta nik uste dut, ez dut aipatuko Palestina adibidez, baina gure tokian, hemen gauden tokia honetan, ez da, nik uste dut gaur egun badauzkagula tresna asko batez ere zera leia politikoa, erakunde publikoak, erakunde politikoak eta bar, gure jarrerak azaltzeko eta printzipioz ez dut uste gure egoera indarkeriaren erantzuna behar duenik. Maituko dugu zurekin, Garbine, labur mesedez. Bai, Kine, Garbine eta Kine. Ui, barkatu. Bai, labur. Bai, nik uste dut hemen iritzi ezberdinak badaudela, eta uste dut azken batean guztioneko antifasistak garela, naiz eta hemen filosofikoki debatitzen hasi indarkeriaren erabilera, eta legen aplikazioa nola
nola planteatu. Baina uste dut hemen, eta Jose Azurmendi alakoetan gogora ekartza beti da interesgarria eta garrantzitsua, zentzurretan, azken batean, demokrata eta violento, ez? Eskema horretara badirudi baten bat interesatuta badagoela, ez da? Garai ilunak datozela iragartzen zuen lehendakariak politika orokorreko plenoan, baina garai ilunak egon badaude, gehiago ilunduko ditugu, baita etxean bertan ere alegia. Zeinek ateratzen dugu zenetatik etegina eta irabazia, ez? Eta lehen aipatzen genuena, indarkeriaren erabilera. Luze eta zabalitzea genezake, baina ertzaintzak indarkeria baliatzen du. Eta argi geratu zen gainera, ez zuela zuzen baliatu, bere indarkeriaren botere hori, ezta? Beraz, indarkeriaz hitz egiten hasita, uste dut hemen indarkeria foko ezberdinak badaudela, falangetik edo jonsetik hasita, indarkeria ekimen bat bazelako, nolabaiteko mezu humilanteak eta herri honetan gertatu den guztiaren ondoren, oraindik ere argipen prozesu batean gaudenean, non memoria legez berdinak zintzilik dauden garaiotan, provokazio baino haratago dijoan kontu bat da, eta jaurlaritzak hori baimentzea. Eta gainera, argiki gainera, elkartaratze susmagarri hori babestu egin zuen eta gerturatzen zen edonor, aurpegi estalita edo gabe. Egon du naiz kirurgikoki ikusten argazki eta bideo guztiak, eta hemen ertzaintzan ez da gizin zegoen ardura postu horretan, baina operatibo honek argiki jokatu zuen modu batera, eta oso alde bakarrez, justuki aurre egitera edota zerbait esarretera gerturatu ziren hiritar guztiei, adinekoak bultzak ere ikusi ditut, beraz, guzti etzen inor salbatu. Ba, hementxen utziko dugu aipagai hau, askorako ematen duen aipagaia da, eta seguru aski gehiago hitz egingo dela, hemendik aste pare bat barru legebiltzarrean, PS eta EAJ eta zein EH Bilduk aurkeztutako bi legez besteko proposamen eztabaidatu behar dituztelarako, ezakit, espero dezagun, perspektibarekin eman dadila eztabaida hori, eta ez bero-beroan, orain arte eman dena. Goizeko 9:12 dira, azken ordukoen berri ere jaso berra dugu, izan ere Donostiako Basque Culinary Centerrek ateak zabaldu ditu bere egoitza berrian, eta mugarria ezarri du, hor Goe Gastronomi Open ekosistem izeneko espazio berriaren bitartez gaurtik aurrera martxan dena. Iraia Kamra, egunon? Egunon, Pei eta egunon entzuleak. Goe Day One izeneko jardunaldiarekin ekin diote ibilbideari sektoreko profesionalei zuzendutako esperientzia murgitzaile batekin. Helburua gastronomiaren etorkizuna elikatzea da berrikuntzaren, ezagutzaren eta talentuaren bidez. Arratsaldean inaugurazio instituzionala izango da eta izango dira erakundetako ordezkariak, baita eraikinaren diseinatzailea ere. Basque Culinary Center Gipuzkoako hiriburuan ireki duen egoitza berriaren azpiegitura berriak maila goreneko instalazioak eskaintzen ditu. Goeren bidez Basque Culinary Centerek bere lidergoa indartu nahi du hezkuntzan eta ikerketan, eta aldi berean lankidetza sustatu bertako eta nazioarteko chef, enpresa eta komunitateekin. Noski egoitza berrian ez dira faltako graduko eta masterreko ikasketak, tailerrak eta dastatzeak, jasangarritasunari buruzko proiektuak eta gastronomiaren azken joerak partekatzeko ekitaldiak. 20 urte ez bestalde, 20 urtez agintean izan den ezkerrari bizkarra eman da, Rodrigo Paz hautagaia demokristaua hautatu dute presidente Bolibarrek, botoen 154rekin Jorge Tuto Quiroga presidente hoi eskuindarrari gailenduta. Aldaketaren presidente izango dela hitzeman du Pazek, baita herritar guztientzat eta zentrotik aginduko duela ere. Hauteskunde Auzitegi Gorenak jakinarazitako aurretiazko emaitzen arabera, Rodrigo Pazen alderdi demokrata kristaua gailendu da, Boliviako hauteskunde presidenzialen bigarren itzulian, botoen 154rekin. Jorge Tuto Quirogaren Libre Aliantzak berriz 155ekin gelditu da hauteskundeen egunera arte inkesta guztiek aurretik kokatzen zuten arren. Quirogak berehala onartu du bere porrota, gauzak horrela, Paz izango da Boliviako estatu buru berria eta Edman Lara presidente orde. Lara, un solo corazón. Paz, Lara, un solo corazón. Nazioaren aurreen egindako hitzaldian herritarrek eskatutako aldaketa gauzatuko duela ziurtatu du presidente berriak. Y sabemos los bolivianos que la ideología no da de comer. Lo que da de comer es el derecho al trabajo, lo que da de comer es instituciones fuertes, lo que da de comer es seguridad jurídica, el respeto a la propiedad privada, lo que da de comer es tener certidumbre.
Eta argi utzi du bere agintaldiko ardatzak izango direla ordena eta segurtasun ekonomikoa herrialdeak posizio kontserbadoreagoetara egingo duela aurreratuz. Eta egunaren nondik norakoak ere jasoko ditugu Itxaso Leon, egunon. Egunon, Pelle, egunon, entzuleok gaurko aurri ikuspenen artean lakuak eskola bikaina denontzat deritzon prozesua zabalduko du astelehen honetan, sektoreko eragileekin. Goizeko 10:00 labek Palestinarekin elkartasunean egindako lanuzteak baloratuko ditu eta ekimen berriak iragarriko ditu Israelekiko erakunde zein merkataritza lotura oro eteteko. Bestalde, ELA, ESK, Steilas, USO, CGT eta CNT sindikatuek prentsaurrekoa emango dute, kasu honetan privatizazioaren aurka Osakidetzan eta Osasun bidean martxan jarriko duten kanpaina berria aurkezteko. Beste kontu bat, Mikel Torres sailburuak Europar dirua nola bideratu den baloratuko du parlamentuan eta tokian toki Denis Itxaso sailburuak etxebizitza promozio ofizial aurkeztuko du Hondarribian, Inspira bizitza dopaketak egingo dituzte Donostiako kurtsalen, naiz irratian zuzenean jarraituko ditugunak saio berezi batean, eta Bilbon Ria 2000 sozietatearen administrazio kontseilua bilduko da. Gainera, hiri berean, Egurraren herria kanpaina ibiltariaren unitate mugikorra inauguratzeko ekitaldia egingo dute. Kanpainak 18 udalerri zeharkatuko ditu datozen hilabeteetan Euskal Autonomia Erkidegoko baso eta egur sektorea ikustarazteko. Amaitzeko kulturari dagokionez, pare bat kontu Bilbon jarraituko ditugunak, La Forza del Destino operaren aurkezpena BBVA Fundazioan, eta Dekorado filmaren aurre estreinaldia Azkuna Zentroan 2026ko Fant jaialdiaren baitan. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik. Ohiko topilaketak daude Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon, bestalde aipatu behar dugu Bilaonako ibilgailuen arteko istripua izan dela N batean, Irungo norantzan istripua amaituta dago, baina autopilaketak bertan mantentzen dira, beraz kontuz puntu horretan. Eguraldiari dagokionez esango dugu gaurko honetan 12 eta 16 gradu arteko temperaturak dauzkagula eta Euskal Herria lainotsu dago. Informazioaren aria. Euskal Herria Palestina bufanda. Eskuratu naizekin Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda. Eskatu naiz dendan. denda.naiz.eus. Eta etxean jasoko duzu partidaren eguna baino lehen. denda.naiz.eus. Eskatu orain. Euskal Herria Palestina. Espazio honek besteak beste termozuntzezko, aluminiozko, PVC-ezko edo egurrezko leihoak ditu. Eta kanpoalderako zein barrualderako askotariko itxiturak. Alkain Hogar Hondarribian eta Astigarragan. Aholkularitzarik onena eta erantzuniko soena armairuetan, ateetan, lurzoruetan, sukaldeetan, komunetan, zeramikan. Bai, alkainen! Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. It's getting hard for me to reframe all those shifting memories, like a music box that never stops dancing by itself. What a broken world. Goizeko 9:08 iaia, eta aipatu behar dugu guztiz bestelako kontu bat, Montxo Martinez Antia, eraila izan zela dioten froga berriak aurkeztu ditu, giza eskubideen behatokiak kasua berriz ebaluatu dezala ere eskatu dio Eusko Jaurlaritzako Justizia eta Giza Eskubideen sailburu Maria Jesus San Joseri, Martinez Antia estatuaren biktima gisa aitortu eta familiak erreparazioa eskatu dezan. Pienso que era mejor ir a la cárcel que no morir.
y no creo que se suicidó mi hermano, para nada. Nunca se nos había ocurrido pegarnos un tiro, es que no iba dentro de... Carmen Antia, amaren, Elena Martínez Aizparen eta haren militantziakide izandako Javier Ruiz de Apodakaren testigantza argigarriak biltzen ditu ere ikusentzunezko batek eta aldarrikatu dute 50 urte geroago egia azaleratzen hasiko dela. Joxan Agirre soziologoa daukagu gurekin, Montxo Antiaren heriotza ikertzen ibili da egunon. Kaixo, egunon. Bueno, nola aurkeztuko zeniguke Jose Ramon Martínez Antia? Bueno, pues ni bezalako egiatarra, donostiarra baina egia auzokoa, gaztetatikan azken frankismoaren kontraga borrokoan buru belarri jardun zuena, egitik, zetorrena, bere gazte urtetan, eta oso epe motzean, Burgosko prozesotik abiatuta, eta 3 urte beranduago exiliatu behar izan zen arte, pues, borrokan jardun zuena. Lehen, aipatu duenaen aritik, orduan bat zirudie, frankismoari aurre egiteko violentzia erabiltzea, ez zegoela hain gaizki konsideratuta. Bueno, pues kasotan Montxo bide beretik jardun zuen, eta ies egin da gero buru belarri jardun zuen ere bestelako borroka armatuan alegia eta politiko-militarreko kidea zen. Eta, bueno, txiki eta egi zigor eriotzapean, mehatxupean zeudela beste kide batzuentzako, Garmendia, Perez, Beotegi, Wilson, mehatxua oso hurbilete zeukatela, pues, polibili asko pasatu ziren muga, pues, ala donola afusilamendu horiek ekiditeko, eta testu inguru hartan infiltratu batek albideratutako zelata batean poliziak hil zuen, Madrilen. Aipatuko ditugu, aurrenatu dituzu elementu ezberdinak, aipatu duzu Ipar Euskal Herrian erbesteratu zen, hor pixkat Ipar Euskal Herrian zela, hango militantzia garaian, pixkat zer nolako jardunetan ibizenan? Zergoen, igual, abertzaletasuna, orain hain zabalduta eta ulertzen duen buzula bezala oso astapenetan zegoen, baina, bueno, frankismotik, ditaduratik ies egiten zuten pertsonekiko izugarrizko elkartasun uholdea zegoen, ez? Ordu garai hartakoa da enbataren sorrera, bueno, pues, errefuxiaten kontrako frantziar polizia burutzen zituen lehen sarekaden kontrako protestak, entzerronak, gozegrebak, kalako batean parte hartu eta Montxo atxilotu zuten, bera, frantziar poliziak, eta borborrean zegoen herri baten, bueno, erakuz gertakizuna ematen ziren nun nahi. Eta euskara, abertzaletasuna, nazioaren, bueno, eraikitze fase berrian zegoen euskal gazteria nagusikik, eta Montxo bazen, eferbestentziaren parte aktiboa. Horra, hain zuzen, Madrilen izan zen, jaso zen bere heriotza, zergaitik antzen Madrilen? Madrilen sartu ziren 6-8, bueno, etako militante, 4 taldetan banatuta, binaka pisuetan, eta, bueno, giesateko hiltzen zutenean, aste gutxi batzu zeramaten, eta eramaten, bueno, prestatzen ari ziren, bueno, Frankok sinatzeko zorian zegoen eriotze zigorroien geldiarazteko edozein, bueno, egoera hori berpentsatzera, berkonsideratzera emango zuen edozein ekintza armatu. Batez ere, bueno, personalitate jakinen baiketa, truke bat saiatzen, egiteko saiatzen, bere garaian, Burgosko prozesuan Alemaniako konsula hemen baitu zen bezala, zeo zer egin nahi zuten epe motzean gainera, prozeso sumarizimo hiek oso azkar zijoa zen, eta, bueno, inminenteak ziren afusilamenduak edo ejekuzioak, eta ala edo nola, beruen jardun armatuaren bidez, bueno, jarri nahi zuten frankismoa atakazailean, ez? Nola baiteko trukea behartuz, edo nola baiteko jardun armatua azken buraino eramanez, hain zuzen ere afusilamendu horiek ekiditeko. Horre zehazki, aipatu duzu, infiltratuak bazirela, Mikel Lejartza dugu, ezakit, honek nolako eragina izan zuen Jose Ramon Antiarekiko? Bueno, pisukideak ziren, hain zuzen ere. Juan de Olias kalean hil zuten etxe bizitzartan, Madrilen zeuzkaten gainerako etxe bizitzeken bateran,
Mikel Ejarzak el Lobo infiltratuak lortu zituen. Madrilen sartu zirenerako, ja poliziak ez zelatan zai zeuden. Polizia bera aurkitu zituen etxe bizitza horiek. Orduan, esan daiteke, Madrila sartu ziren militante guztia ja lehen minututik lokalizatua, monitorizatuta eta kontrolpea zeuzkatela. Eta binaka zeuden pisutan, eta justu Juan de Olias, Montxo hil zuten pisuan, bere pisukidea Mikel Ejarza zen. Mikel Ejarza ja bazeukan beste aurrekari bat, 2 hilabete lehenago Madrilen ere bai, etako beste komando bat interceptatu zuten, bera, talde horren partaide zela, ezen giza bereko operazio bat, bera zelatatu, barrutik zeukan informazio guztia, eta ekin bide hartan Josu Mujika Aiestaran, Legazpierra hil zuten Bernabeu ondoan, eta, garai hartakoa da pasarte famatua El Loborena, bera ere tiroketa hartan, hala edo nola erdian bere burua kokatu ikusi zuen, errefuxiatu zen etxe bizitza batean, desagertu zen, eta handik hilabetetara agertu zen berriro Ipar Euskal Herrian, esanez, libratu naiz, esuertea, eta bigarren saio horretan, irailean alegia, berriro zegoen Madrilen, eta etako militante gisa, berriz ere, operazio beraren bigarren faseari ekiteko, ez? Eta fase horren ondorioz, Montxo hil zuten, egun berean Andoni Campillo Bartzelonan, eta ehunka atxilotu, torturatu, eta bar. Aipazu duzu Andoni Campillo, Bartzelonan, ze Bartzelonan ere pareko egoera gertatu zen, hain justu, zakit hau izan daiteken, noski txiki Bartzelonan zaolako atxilotua. Bai, hain zuzen ere, Madrilen hainbat helburu euskaten bezala, Bartzelonan beste batzuk, eta helburu egitako bat zen, modelo kartzelan zegoen txiki helikopteros ateratzea. Zuten demorik izan. Gero, zehazki, pixka bat ekarrita afera gaurkotasunera, hor Mikel Ejartzak liburuak, kazetari batekin, liburuak idatzi izan ditu, elkarrizketa periodistikoak ere eskaini izan ditu. Ez dakit, egun bere egungo irudia zer esango zenuk, ez hain justu, hemen nahiko balitz bide bat egiteko badago, akaso berari galdetuta, halko zen jakin nolakoa izan zen Montxo Antiaren heriotza? Bai, honek Mikel Ejarzak beste baten eskuarekin beti, asko zabaldu du bere bizitzaren gloria eta miseriak, batzutan agertzen da heroi bat bezala, bestetan bazterrean utzitako panpin erabilitako gisa, eta tarteka gezur asko esaten dituen arren, batzutan egiaren bat ere tartekatzen du, ez? Lehen operazio polizialaren arira, Josu Mujikaren heriotza ondorio gisa ekarri zula, urte bereko uztailean, han ere agertu ziren froga nabarmenak etzela tiroketa izan, baizik eta hilketa bat, bertsio hartan ere esan zuten Josu Mujika suizidatu dintzela, garai hartako latigilloa nolabait bazen, gero frogatu zen etzela egia, eta hori dela eta giza eskubideen behatokia familiaren ekimenez aurkeztu zuen kereila kriminal bat, Loboren kontra, Mikel Ejarzaren kontra, eta baita ere polizia operazio hartan parte zuzen hartu zuten hainbat polizia bururen kontra, kereila hori Madrilgo epaiteko batean oraindik biziri dago. Normalean alakoak artxibatzen dira automatikoki, preskribituta dagolako, amnistia legea dena ezabatu duelako, kasuntan biziri dago, irekita jarraitzen du, eta, gure asmoa da, kereilante garen aurrean, guretzat erruduna diren personaia guztia, bere, aipatu duzun bezala, ez? Ze gertatu zen jakitea, ze papera jokatu zuten eta ze ardura izan zuten aitortzea, edo gutxienez epaile batek horre jarraipena egitea. Azken finean, kasu hauetan guztietan, bertsio ofizialatik aratago, egon dena izan da utzikeria. Osea, epaitegi batek sekula ez ditu ikertu, sekula. Ez da frankismoren kondarrean geundela, garai hartan gertatutako pasadizo hilkorra, hilgarri horiek guztiak, eta pasatu dira markadan nebulosa baten erdian. Montxoren kasuan ofizialki, bertsio ofiziala dio suizidatu zela. Egia soziala, gure auzokoa, bere senidena, bere militantzia kideenak, beti deno jakin izan du oso ondo Montxo hile egin zutela, gainera,
prozedura, metodologia, infiltrazioaren, zelataren, oso kronologia zehatza dago, eta baita ere, bere kidea, aurreko eguneko aurkezpena esan zuen bezala, oharkabean sartu izan balira ere, bera konbentzitu zegoela, Montxo Andonikin egin zuten bezala, Bartzelonan, berda ere hile egingo zutela. Polizia ja deliberamendu hori hartuta zuelako. Hain zuzen, tesi ofizialan apur basakontzare gustatuko litzaidake, hor aipatu dugu, esaten da, Montxo Handiak buruaz beste egin zuela. Zertan oinarritzen da tesi ofiziala hori baieztatzeko? Claro, gu tesi ofiziala goiti bera irakurtzeko aukera izan duela gutxi. Azken finean, fíjate, 1975-etik 2015 arte, horretzen inolako mugimendurik, eta Jaurlaritzak ireki zuen leihatila baiatu, familiak aurkeztu zuen eskaera, lehen aipatu duzuen, balorazio batzordearen aurrean, Montxori biktima konsiderazioa eman zizaioten, eta batzorde horrek ukatu zion arrazoi edo dokumentu bakar batengatik. Alegia, txosten hartan, ez oso mardula, baina nahiko osatua, hainbat piezak osatua zeuden, bazegola folio tardiko egin zioten autopsiaren laburpen bat. Eta suizidio izan zela deliberatzeko elemento oso oinarrizko aletzen zituzten, tiro bakarra zuela, eskuineko lokitik sartuta eta aldetik aldera burua zeharkatzen zuela, eta ikusita zenbat elemento zirkustantzia, nolakoa zen eszenatokia, koherentea zela poliziak esaten zuen bersioarekin, suizidioarekin. Hori guztia folio terdian labur bilduta. Eta 2015ean, balorazio batzordea, eztabaida hori irekitzen dutenean, ezezkoa emateko edo erantzuteko argudio bakarra izan zen, hain zezen ere, forense txosten honen sinesgarritasuna baino koherentzea. Alegia, han esaten zena, bat zetorren suizidio estelatoki batekin. Hala ere, Pako Etxeberriak egin zuen gainera bigarren balorazio hori, bera Pako ere esaten zula, elemento pila falta zirela, erabaki sendo, irmo hartu alizateko, bestea beste, normalean txosten poliziala edo militarrek eramaltzen duzten gai horiek frankismoaren bukaeran, agertzen diren beste ikerketa, adibidez, gorpuaren argazkiak ez zeuden, eszenatokiaren krokiza edo argazkiak ez zeuden, gorputzaren gainean edo armen gainean egindako froga kimikoak, parafinarena, bera armak erabili zuen, pistola horrek benetan, balio izan zen, Montxo zeukan tiroa emateko, ala ez. Froga horiek ez ziren, diligentzia horiek ez ziren burutu. Orduan, Pako Etxeberriak esaten zuen, koherente izanik deskribapen motz hori suizidio kasio batekin, gorputzaren berazterketa forense bat lagunduko zuela, analizatzeko, balaren traiektoria, buruaren barruan, koherente ere bazen horrekin, bera proposatzen zuen familia ala nahi izan ezkero, exhumazio berri bat egiteko aukera. Claro, ordurako ja 40 urte pasatatzen den. Eta horrek eman zigun aukera, familiaren oniria ertzarekin, eta jaso genuen dokumentazio txosten horrekin lehen urratsa emateko. Eta kasontan berriro izan zen Pako Etxeberria eta Lourdes Errasti, antropologo forensea, berriz ere gorpuaren exhumazio egin zen poioen, ja 50 urte pasata, eta berriz ere gorpuzkinak aztertzeko alegina egin zen. Zer gertatzen zen, ja gorputz atala oso narriatuta zeuden, zeuzkan hilobian beste senide batzuen hilkutxa asko, bakarrik ezur gutxi batzuk zeuden osorik, ezur nagusiak, femurrak, umeroak, eta gainerako gorpuzkinetatik ezer gutxi berri lortu zen, lortu zuten aurkitzea parietal ezurraren zati bat, nun ikusten zen balak sartzerakoan utzitako koskak, baina horrek ez zuen ezer argitzen, ez zuen argi gehiago ekartzen egindako zea. Orduan, ikerketa bideratu genuen ja, zentratu ginen, txostenean agertzen ziren kontraesain larri eta elementu berri eta guretzat oso interesgarria ziren. Eta oso zentratuta zeuden
eszenatokiaren lehen behaketa egiten zuten poliziek egiten duen deskribapenarekin, eta gero han bainera baten barruan suizidatu omen zen Montxo, hor bertan bere eskura zeuden arma bakarra ziren pistola eta metraieta horiek euren deskribapen arabera nola zeuden. Paradogikoki, txosten hartan, inoiz aztertu ez zeuna, bat zeuden suizidioen bertsioa deusestatzeko elemento froga oso nabarmenak. Bai, horixe bera, galdetu beharra nizun ere, froga periziala egin duzu orain, HUko kriminologo batek azalpenak eman ditu krimenaren estenan topatutako metraileta eta Browning pistola batez, ezakit elementu teknikoa dau, ezakit zerrako zen iguke azaldu. Bai, eta gainera, alakoetan Paco Etxeberria beti esaten du, ez? Edo certeza, euskaraz da, bueno, certeza, edo erabatekoa da, edo ez da certeza. Orduan, frogatu behar ditu gauza, gure ustetik garatago. Testigantzak zinbestekoa dira jakiteko Montxo suizidatzeko moduko pertsona ote zen, ala ez. Kideek esan dezakete gauza batzu, baina gero, naiz eta denok uste testigur historiko hartan, nabarmena izango zela, normalena izango zela, Montxo poliziak hil izana, frogatu behar da. Eta hortarako, bueno, froga fisikoetan eta perizia profesionaletan ez baduzu oinarritzen, pues gauza geratzen dira pixka batez, pues bueno, iritzien baitan. Eta kasontan gu zentratu ginen asko guretzat nabarmena ziren kontrasanetan. Hor zeuden txosten forensea lehenoak esaten zuen oso nabarmen, oso literalki, Montxok pistolarekin suizidatu zela. 15 urte beranduago, Pakok egin zuen lehen berrazterketa forensean, grafiko bat lagunduta eta guzti, pistola batekin ilustratzen zuen suizidioaren iruditeria. Baina lehen momentutik txosten berean agertzen zen Saturnino Jagüe, Brigada Politiko Sozialeko burua, txosten poliziala, esaten zuen, gorpua agertzen zela empuñando una metralleta. A ber, edo bata, edo bestea. Norbaitek, edo oker zebilen, edo gezurretan ari zen. Orduan, zentratu ginen bi armen egoeran. Eta hortarako, nahiko deskribapen ona egiten zen hasierako behaketaren txostenean, arma nola zuden. Eta esaten zuten, pistola, esaten zuten nolakoa zen, Browning bat, semiautomatika bat, de akzion simple, dira armaiek, eta zegoela montatuta, kargatuta, alegiak kargadorea balakin barruan, baina kainoian ez zegoela balarik, ez kaskillorik. Armak pizka bat ezagutu itxura, badaki hori suizidio baten ondorioz ezinezkoa dela. Suizidatzen baldin bazara, automatikoki urrengo bala igotzen delako karrora. Ez bat zegoen, horrek zan naizun, pistola hori etzela erabili. Zegoelen bainoera barruan, karo, hori da, perito independiente, kriminologoa, eta gainera da, tiro instruktorea, eta armetan aditua, bere kurrikuluma, eta ez dauka zer ikusi gure munduarekin, kontrakoa. Horri berresten du, de forma kategorika, pistola hori etzela erabili. Beraz, forenseak eta Pakok egindako lehen txostenean, ja, hor badago zerbait kilikolo dagola. Orduan, erabaten gaitu horrek aztertzera, bueno, metraietarekin posiblea da norbere burua beste egitea, jakinda intzula, bueno, horizontalean, aldetik aldera, bainera baten barruan, claro, STNMK markako metraieta zen, 75 zentimetroko katxarroa da. Eta bainoaren ubikazioa zen, baino txiki bat, bainera bozkoa, eta horma, eskuineko horma, hemen zegoen. Beraz, suizidioen mekanika egiten badugu plaza baten erdian, eta hori esaten zut, posiblea da. Zerbait akrobatiko eta pizkata raroa da, porque baldin badaukazu pistola bat zure ondoan suizidatzeko, egitea malabarismo bat, antzeko zerbait, alako keinu bat suizidatzeko, arraro da, pero posiblea da. Eta eguneko batekoa baldin bada hori gertatzeko aukera ezin da deskartatu. Baina, frogatu duguna da, eszenatoki hartan, nun eskuin aldean eta atze aldean horma bat zegoen, Montxo barruan zegoela, etzen posible. Ez du ematen, erortzen zara baineratik, eta gainera gorpua agertu zen bezala, dekubito supino, ahoz gora, eta tiroren trajektoria kanporantza
odol arrastua eta guzti kanporatzen ematen zuen, ez zuen albidetzen alderantziz jarrita, eroriko zen justiz alderantziz. Osea, hor bade, froga guztiz sendoak demostratzeko pistola etzela erabili, eta eszenatokiatan armaarekin, naiz eta munizio bera erabili bromia eta estenemekak, suizidioaren mekanika eta gorputzaren aurkikuntza, posizioak eta zehar elementuak ez dute posible egiten suizidioaren bertsioa. Ez arma batekin, ez bestearekin. Eta heriotza ez bada naturala izan, ez bada estripuzko izan, eta deskartzatzen badegu suizidioa, pues, homicidio. Hilketaren aukera bakarrik geratu zen. Nor zegoen hor, Montxos aparte? Polizia. Nor hil zuen, hori ez dugu sekula jakingo. Nor hil zuen, pues, bueno, bide judizialak momentuz ikertzen ari da lehen hilketa hori, familiak hala animatzen bagaitu kereia hortan ere sartuko dugu beste apartado bat, Mikel Lejarza eta bigarren operazio hortan ardura izan zuten polizien kontra, haiek ere inputatu gisa deklaratu dezaten, Montxo Martínez Antiaren elketaren kariaz. Bueno, ez dakigu noraino iritsiko gera, baina gutxienez gauzak argiak behar du, osea, egia behar du argia. Eta ikerketa izaten da hortarako tresna. Hamarkadatan, ez poliziak, ez sistema judizialak ez du egin. Gu gure ondarralea jarri dugu, eta hori dela eta pentsatzen aurkitu ditugun frogak zientziaren argitan, perifia profesionalen argitan ukaezina direla, zuzendu gera Jaurlaritzaren gara, hain zuzen ere Maria Jesus San Jose sailburuaren gara. 2016an, 15 bitartean hartu zuten erabakia errebokatzeko, atzera egiteko, berriro aztertzeko kasua euren eskutan jartzen dugu froga kopuru hauen argitan, eta, bueno, pues Montxori biktima konsiderazioa, violentzia polizialaren biktimaren konsiderazioa eman diezaioten. Sigiera familiaren deskantsurako, lasaitasunerako, eta, bueno, hainbeste urtetako ilunkeria eta gero argi egin dadin kasu horren gainean, beste kasu askotan egin behar den bezala. Hor baita ere, arreta deitu dezaken elementuetako bat ere bada, okerrez banago, familiak ez duela garaiko sumario osoa eskuratu, zati bat soilik edo zer gertatu da? Bueno, a ber, sumario zati hori, normalean, jaso duen txostena, 58 horri alde inguru ditu, eta hor barrenatu behar dela, ere, azterketa forense, eta horre bi gauza dira zizake. Egin ote zen beste pieza bat separata moduan agertu dela eta argibide gehiago, gutxienez, txosten horren argibidean, zenbakitzen dira zenbat aktuazio judiziala abiatu diren. Eta agertzen diren zenbakidun registroa daukaten hori guztiak agertzen dira paperetan. Orduan, teorian, sumario horrek ez du segidarik artxibatzen den arte. Eta oso ikerketa eskasa egin zen, 2 urtetan, porque itxi egin zen 77, iteko 48 horri, nun erdia dira diligentzia utxalak. Gertatzen dena dela, hori ez dutela, zenidek eskuartean 2015 arte. 40 urte pasatu behar izan zirela, dokumentu hori eusko artean jasotzeko. Eta, norbaitek arreta gehiagoz aztertu izan balitu, gutxienez gu bezain beste informazio aurkituko zukeen, ez zen gertatu. Orduan, familiaen egoera urte luze hauetan zehar izan da, etxipenarena, etengabeko etxipenarena, zu badakizu zure semea edo zure anaia edo beste kasuan bere lagunak etzela persona positiboa, aktiboa, proaktiboa, politika eta eszena toki berri baten atarian zeudela, bizitza eferveszentzia osoarekin bizitzen zela, gainera zen Madrilen zeuden talde guztien arduraduna. Arduragatik ere, ez zute ilundik genora aurre ikusten Montxoren suizidioaren teorian. Baina, bat zeuden elementoak, aukera hori, poliziaren bertsio hori gero ontzat eman zera, gezurra zela frogatzeko. Gutxienez, lehen zalantzak izan eta ikertzen jarraitzeko. Hori ez da egin orain arte. Guzti hauekin galtzen gara, Joxean Agirre, giza eskubideen behatokiko kide, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Zuen arretagatik.
Eta baita ere goizeko 10 laurden gutxi heltzear daudela agurtuko dugu, baita ere Garbine Biurrun, egunon, eta eskerrik asko gurean izateagatik goiz honetan ere. Egunon, eta oso elkarrizketa interesgarria izan da alde guztietatik, politikoki eta teknikoki, benetan bikaina. Hori da, bat egiten Aste dugu ona horrekin. izan, Berdin. aste ona izan. Euskal Herria Palestina bufanda. Eskuratu naizekin Euskal Selekzioak Palestinarekin azaroaren 15ean jokatuko duen partidarako bufanda. Eskatu naiz dendan. denda.naiz.eus. Eta etxean jasoko duzu partidaren eguna baino lehen. denda.naiz.eus. Eskatu orain. Euskal Herria Palestina. Kaixo, Iskandar Fernandez naiz eta gaur egungo gitarren soinuak ezagutzera gonbidatu nahi zaituztet. Orain entzuten, larun batero arratsaldeko 5 naiz irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan. Eta saio honetan, gaur egungo musikan zentratuko bagara ere, noizbehinka, jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Informazioaren aria. Goizeko 10 gutxi dira eta gaurkoan albiste ere izango da, esan dugun bezala lehen 9etan, Donostiako Gros auzoan Goe Gastronomy Open Ecosystem instalakuntza inauguratuko dutela, baina aurretik ere bisitatzeko aukera izan dute hainbat lagunek. Goek ezagutzaren, berrikuntzaren eta talentoaren komunitate global bateratuko du eta honako hauek barne hartuko ditu. Gastronomiako zentro teknologikoaren ikerketa eta berrikuntza jarduerak, berrikuntza sustatzeko eta ekintzailei laguntzeko programak, master eta etengabeko prestakuntzarako ekintza espezializatua, topaketa eta referentziazko ekitalden antolaketa, eta herritarra kultura gastronomikoa ikertu, berritu eta sustatzeko prozesuetan integratzea. Esan dutenez, proiektuak Gros auzoan, Donostiako erdigunean kokatzen da eta gastronomia arloko zientzia eta berrikuntzarako nazioarteko epizentro bihurtuko da. Ikerketa prestakuntza eta ekintzailetako jarduerak jasoko ditu eta aldi berean herritarrentzako espazio berriak sortuz topagune berriak eskainiko ditu. Urriako gehi honetarako, arratsaldeko 6tarako ere elkarretaratzea eta protesta deitua dago instalakuntza honegatik. Donostiako eragile ezberdinak bat egin dute, 20 baino gehiago eta hoietako eragiletako bat ere bada Satorralaia. Bat egingo dugu, Mikel Albarezekin Satorralaiako kide, egunon. Bai, egunon. Bueno, nolako eguna izango da gaurkoa zuentzat, badirudi,
goeri dagokionez eraikuntza prozesua gaurko honetan amaitutzat emango dula, eta gaurtik aurrera martxan izango dela, ezakit, nola jasotzen duzue, ze sentipen duzue gaurko egunarekiko? Bueno, hori, Donostiako hainbat gizarte taldek eta oso alkartek, jende guztiari deitu nahi diogu, arratsaldeko 6etan, eraikin honen inaugurazio instituzionalarekin batera, ez? Hor aurrean gure protesta, ez? Nolabait adierazteko, elkarretaratzean parte hartzera deitu nahi dugu jende guztia, hain zuzen ere, operazio urbanistiko horrek, ez? Ekarri duen espoliazioa, eta Donostian sustatzen ari den hiri eredua, ez? Errefusatzen dugula ozenkia adierazteko. Alde horretatik, salatzen dugu Okendoalde edo Manteo, ez? Izena duen hor udal lursaila, kulinari zenterren interes pribatuen alde lagatzeak eta hortzegoen parkea ezabatzeak eragin duen lurzoru ondare publikoaren espoliazioa. Esan behar da, espoliazio horren ondorioz, Goroz auzoaren inguruan gelditzen zen azalera handiko eremu berde bakarra galdu egin dela, eta aipagarria da gune hori ekipamendu publikoak eta gazteentzako, naiz adineko jendearentzat apartamentuak hartzera bideratuta zegoela. Gune hori duela 15 urtez geroztik indarrean dagoen Donostiako hirigintza plan orokorraren arabera. Aldiz, Donostiako udalak berriro ere interes pribatuen alde jokatuz, interes ekonomiko pribatu handien alde, kulinari zenterren erabilera publikorako 75 urteko eperako operitu egin dio lursail hori, eta kontuan hartzen badugu lursail horrek duen balioa, eraiki den volumenaren balioa, edifikabilidad deitzen dena erderaz, edo baita ere eraiketa bera, eraikuntza bera, finantzazio publikoaren bidez egin dela bati bat, osotara kontatu daiteke nolabait 150 milioi euro ingurukoa izan dela ondare eta baliabide publikoen kontura egindako espoliazioa. Ez alde horretik salatu nahi dugu Basque Culinary Center Fundazio nolabait sukaldari aberats ezagunek eta enpresa babeslek osatutako lobby handi bat bihurtu dela, lobby bat, batzuk mafia deitzen omen zuten lehen ez, hau Felix Sotok goratzen digunez, ez nolabait bere negozio gastronomiko pribatu eta esklusiboetarako prebendak, instituzionaldik prebendak eta finantzaketa publikoa lortzeko. Ez hori da bati bat salatu nahi duguna, gero gauza gehiago bat dira ere. Horre, zehazki, baita ere, eraikina egina dago, dena badirudie aurrera doala, ezakit, aipatu zuen Unamunok venceréis, pero no convenceréis, ezakit, orain zer egin daiteke eraikin erraldoi honekin? Hemen gertatzen ari da, nabezue hiri askotan gertatzen ari den prozesua da, edo gizartean oroar. Donostian oso nabermena da, nola areagotzen ari den, hiria bideratzen ari dira turistifikaziora, elitismora, gero eta hiri eredu elitistago bat bultzatzea, horrek gentrifikazio arazoak areagotzen ari da, hiri espekulazioa, etxe bizitzaren emergentzia egoera hori, nolabait jendeak ezin dula iritsi, nolabait eskuratu, etxe bizitza duin bat eta bar. Orduan guk aldortatik ikusten dugu kontuan hartuta Basque Culinary Centerren izaera elitista ere bai, oso aipagarria da, edo nor sartzen bada bere web horrean ikusezaken matrikulak zenbat milaka eurokoak diren, zen oso zentro elitista da, norbait honek areagotuko dituela gure hirian pairatzen ditugun arazo guzti horiek denak, ez? Eta baita ere salatu nahi dugu gogorki, Donostiako udalak, udal gobernuak, auzokideen mobilizazio ugarien aurrean erakutsi duen mespretsua eta herritarren parte hartze zantzu oro ezabatu duela. Hau da, Okendoalde edo Manteoko espazio publiko horren etorkizuna, Gros eta Ulia osoek dituzten beharren arabera erabaki ahal izatea eragotzi egin du. Eta hori herritarrek 10.000 sinadura baino gehiago aurkeztu dituztenaren, elegite judizialak aurkeztu bi herri galdeketa, eta arrakastatzuak parte hartze handiarekin antolatu ziren Ulia eta Gros auzoan, eta guzti horren aurrean entzungarrena egin du udalak. Eta hoen tortzen zaizkigu, berein marketing lenguaia berri horiekin, pizkazuen zarrean aipatu ditu bizuen konzeptu guzti horiek, nolabait, baina hemen benetan
ez da parte hartzerik egon, finean nahi dugun hiri eredu eta auzo beharrak eta horren inguruan ez da egon, eta berriro ere, espazio publiko bat eta lur eremu publiko eta baliabide publikoak interes pribatuen alde, enpresa pribatuen interesen alde, bideratu egin dira, ez? Hori da salatu nahi duguna ere, ez? Bestalde ere, aipatzen dugu eta salatzen dugu Baskulinerrek, zenterrek, Palestinako herriaren genozidio betean, Israelgo hainbat enpresekin milioika euroko harreman zitala mantentzen duela. Eta horrezan nahi dut, donen ostiralean, antolatu zituzten bisita gidatu horietan, Baskulineko zuzendari Aizega jaunak, esan zuela gezurra dela, ez? Halako harremanik mantentzen dutenik Israelgo enpresekin. Alabaina hori egiaztatzen dute, esate baterako kardumen kapital inbertsio funtsarekin, edo Kinoko, The Kitchen Food Hub eta beste zenbait enpresekin kulinari zenterrek mantentzen dituen harremanak. Guk informazio hau hartu dugu Jon Larreategi eta Ahoztar Zelaieta kazetariek argitaratu dituzten zenbait informazioetatik. Jon Larreategik bereziki hor Gasteizen ere, Araban kulinari zenterrek dituela edariari loturiko lako beste egitasmo handi batzuk ere laguntza publikoarekin, esan horren inguruan, Ahoztar Zelaiek zenbatzen duela osotara 1.100 milioiko diru laguntza publikoa jasotzen ari dela erakunde pribatu hau. Osea, Donosteko aparte bat da. Guk informazio hori bertatik lortu dugu eta beraz, uste dugu hala dela. Mantentzen dutela, mintzat gezurtatzen badu, esan barko dut datuekin, hau kazetari batzuk kaleratu zuten, ez dakit. Beraz, hori, azken batean, Donostian berriro ere, herritarren beharrekin eta nolabait, beharrei erantzuten ez dieten hirigintza, operazioak eta nolabait inposatzen ari dira, ikusten ari gara, eta Baskulinari Center Manteoko alde hortatik oso potoloa da. Inbitatzeko nuke jendea Oskar Zelaietak argitaratu zuen artikulo irakurtzea ikusteko benetan ze tamaina duen eta elikaduraren atzeko industria honen atzean zer gordetzen den, benetan goza pisutsua da. Honek eragin ditu ondorio kaltegarriak aipatu ditunak herritarrentzat gure iritziz eta horrati dei egiten dugu, ez? Konzentrazioan, hori ez dugu nahi, ez dugu behar, Basque Spekulinari Center, espoliazioa, ez? Lemapean, gaur arratzaldean gure errefusatzen dugula, eredu hau errefusatzen dugula adierazteko inbitatu nahi dugu jende guztia. Guzti hauekin gelditzen gara, Mikel Alvarez, eskarrik asko gurean izateatik. Mila eskertu egin. 3 minutu gelditzen zaizkigu, ekine aipamenen bat egin nahi baldin baduzu, goe kulinari zenterri buruz, horre berrian elkarrizketatu zuten Jose Mari Aizega, eta horre aipatzen zuen, eta kitxo aipatu zen elkarrizketan, jagina dagoelako eta ez dakit atzera bueltarik ere ez dagoelako. Eneko Goiak mision kumplida santzuen, ez? Ez eta bere erabaki ez omen den izan, alkatetza ustea, badirudi alderdiak eten duela, baina bere bete beharrak ondo beteta, ez da? Donostian bizi garenok gauza bat adirazin nahiko genizueke, irudikatzeko. Ez da lursail bat geratzen saltzeko, bai? Argi eta garbi. Azkena aldakonean, egian bertan. Gaur egiari buruz hitz egingo du aimatetan, ez? Baina erdigune bilakatu gaituzte. Montxo Antia ejekutatu zuenean poliziak garai hartan langile auzoa zen. Gaur egun berriz espekulaziorako toki benetan mamitsua da zergatik. Erdigune bilakatu garelako eta izugarrizko bista ederrak dauzkagulako besteak beste beraz. Epaitegi pareko pelotazo bat eskuartean badute eta aurrekoa hau izango da, ezta? Ni ez nago Baskulinariren aurka. Uste dute herri honek garapenerako eskubidea daukala eta garapen hori modu publiko-pribatuan gauzatzen ari dela. Baina gogora ekarrita guztia publikoa dela, bai? Publiko-pribatua aipatzen denan trampatxo egiten delako, guztia publikoa da, beraz. Baskulinarik ze ekarpen egiten dio euskal ekonomiari eta euskal garapenari eta gertu orago ekarrita. Donostiako garapenari, garapen jasangarri eta hiritarren enplegu eskubide, formazio eskubideari ze ekarpen egiten di. Momentu honetan, 0. Zergatik, hizkuntza irizpideak neko modu berezian kudeatzen direlako, ingeles ez du izena, baina kudeak eta gazteleraz asko egiten delako. Nazioarteko ikasle esan dezagun aberatsak erakartzen ditu, bekaren bateango bat arten, ez dakit, baina perfila hori da. Zergatik ez da planteatzen Donostiaren garapen horretan turismo jasangarria, ekonomia jasangarria, garapena, gastronomiaren hiriburu garen horretan jar dezagun zerbitzura,
eta atera dizaiogun, atera beharreko etekina honezkero egina dagoen eraikin horri. Gogora ekarrita, Donostia honezkero guztia salduta dagoela, ez? Beraz, egina dagoen horri, berformulatzeko aukera ere eman behar zaio, eta baskulinarik nola baita esatearren, izan behar du beste misio bat edo dagokion misioa berrartu beharko luke, eta uste dut hor Aizeagak lana baduela, Aizeagak edo lekuko hartu dizaioken norbaitek, ze badirudi herri honetan postu publiko-pribatu hauek ere betierekoak direla, ezta? Beraz, uste dut, sukaldari, kompetitibo, herriarekin konprometitutako asko dagoela, gastronomia, kultura, industria on bat daukagula, arrantza eta beste hainbat elikagai sektore enbidiableak dauzkagula, Kantauri itsasoa ikaragarri aberatsa dela, beraz, goazen espabilatzera eta ekar dezagun geure egunerokora eta hornitu dezagun benetan nazio proiektu bat, hiri proiektu osasuntsu bat egingarria delako eta donostiarrek hala eskatzen dutelako gipuzkoarrek baita ere noski, ezta. Ba, guzti hauekin geltzen gara. Eskerrik asko Garbine. Ui, ekine, barkatu. Bueno, juntzait. gaur, eki, utzi zazuekin eta erreza bengo dugu. Ine. Aio. Ondo izan, aio. Goizeko 10 dira lankidetzan sakontzeko memorandum bat izenpetuko dute ondorengo hilabetean Baiona eta Pasaiako portuetako agintaritzek akordio horren xedea bi azpiegituren berrikuntza eta jasangarritasunaren aldeko ekimenak garatzea izango da. Ireia Kamra, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleak. Iragan uztailean Baionako portuko delegazio bat bertaratu zen Pasaiako portura eta hilaren 10ean berriz Gipuzkoako portuko delegazioa heldu zen Baionara. Bisita horien helburua hain zuzen bi portuen arteko ezagutza maila areagotzea izan da, hartara, bi azpiegituren garapenari buruz iritziak trukatzeko aukera izan zuten bi portuetako agintariek. Baionako portuak prentsabar batean nabarmendu duenez, jasangarritasuna berrikuntza eta logistikaren alorretan lankidetza ekimen berriak plantan emateko aukera aztertu zituzten bisita horietan. Atlantikoko korridorean txertatuta dauden aldetik, bi portuen kokapen geografikoa lankidetzarako estrategia sustatzeko lagungarria da. Industriaren garapenaren mesedetan arku logistiko iraunkorr bat eratzeko apustua baitzatuko dute, heldu den hilabetean izenpetuko duten elkar ulertzeko memorandumaren bidez. Lotu izango da aurrerantzean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan Renferen aldiko tren zerbitzuaren marka berria. Lotu, Besaide eta Lurbil izenen artean hautatu behar zuten herritarrek Lakuako mugikortasun jasangarriaren sailak abian jarri zuen inkestan. Lehena gaiendu da botoen 45 eskuratuta. Lurbilek 30%ko babesa jaso du eta Besaidek berriz 14%koa. Lakuako gobernuak iragan urtarrilaren batean eskuratu zuen alderiko tren zerbitzuen transferentzia. Renfek eskatzen ditu zerbitzu horiek 4 linea 3 Bizkaian eta 1 Gipuzkoan eta Arabako lautadako zerbitzu berria. Gero eta zerbitzu hurbilago eskaintzeko helburuarekin hobekuntzak implementatzeko eta herritarrentzat baliagarriak izan daitezkeen zerbitzu berriak lortzeko etapa berri bat abiatu zuen Lakuak eta horretarako marka berri baten beharra aurre ikusi zuen. Horren bestez aldiriko tren zerbitzuei izen berria eskaintzeko inkesta jarri zuen martxan, urriaren hasieran eta 3 aukera eskaini, Lotu, Besaide eta Lurbil. Galdeketa urriaren 6tik 19 eginda eta astelehen honetan eman dute emaitzaren berri. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez ez dugu nabarmentzeko jazoerarik, eguraldiaren irarpena ere jasoko dugu, Iker Iberluzea. Asteari ekiteko eguraldi kaskarra nagusituko zaigu. Goizean goizetik hasita zeruan hodei asko izango da eta euri kontu batzuk izango ditugu. Zaparradak goizean gehien bat Kantauriar isurialdean eta bereziki ekialdean botako ditugu, Gipuzkoa ekialdean, Nafarroa ipar partean eta iparralden, Antarteka puntualki marduxe marremat izatea baztertu gabe. Gainantzeko lekuetan euri gutxi izango da eta lurraldearen hegoaldean ateri eutxiko dio. Ondoren, eguerdi arratsaldeko ordu desentetan giro nahiko lasaia nagusituko zaigu, hodei asko izanagatik ere ateruneak luzeak izango dira. Eta leku gehienetan ateri eutxiko dio, naiz eta ez den baztertu behar Pirinio inguruan bereziki ipareki aldean euri pixka bat egitea. Gau partean ordea berriro ere mendebaldetik barna euritara joko du eta giro bustiarekin amaituko da eguna. Haizeak mendebaldetik joko du goizean ipar mendebaldeko ukituarekin, arratsaldean hego mendebaldeko ukituarekin. Temperatura minimoek eta maksimoek behera ingo dute, minimoak 10 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 19 eta 22 gradu bitartean, eta hego isurialdean 18 eta 23 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz Erriberan. Ba, hauexek, nabarmentzekoak, eta joan aurretik ere, agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egunon?
Egunon. Egunon. Astelehen honetarako nolako kontuak aipatuko dituzu, Goiuri? Bueno, kontu pila bat dauzkagu, adibidez, arituko gara Louvreko lapurretaren inguruan. Ni nago liuratuta gai honekin, egia esan. Asko gustatzen zaizkit arte lapurreta hauek, egia esan gustatzen zait pelikuletan ikustea, baina bizitza errealean gertatzen direnean ere interesgarriak iruditzen zaizkit eta hori lagunduko dugu. Horrez gain Euskal Herriko bikoiztaien elkarteaz ere ariko gara, eta puri-purian sekzio egingo dugu astelenero bezala telesail eta pelikulak gomendatuz. Gaurkoan bereziki gainera, aipamenak egingo ditugu 58. Euskal Zine bilera oraintxe izaten ari baita, asteburuan hasi eta gaur eta bihar arte Lekeition ospatuko baitute zine jaialdi honen edizio berriena eta bertan saritutako pelikulen inguruan ariko gara. Guzti horiek ingaditzen gara, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Agurriño ez nekien hortzen dela, barkatu. Konturatu naiz nire entzungailua itzalitan nuela eta enaiz konturatu hasiren. Bueno, aurrera, animo. Gero arte. Eta gure bartetik besterik ez esan beharrekoak esan da, bihar ere bueltan gaude. Aio, ondo izan. Naiz irratia.